Naiz irratian, bigarren kafea. Milaka emakumeek Euskal Herriko kaleak bete zituzten, bete genituen atzo martxoaren 8an beste behin. Aurreko urteetako jarik etzen pilatu, manifestazioetan segurtasun distantziak mantendu baikenituen. Eta maskara jarrita ere, ozen entzun ziren mugimendu feministaren aldarrikapenak. Mugimendu feminista azken egunetako desmobilizazio kanpainak baino indartsuagoa izan da. Eta Euskal Herrian, hiri eta herri askotan mobilizazioak antolatu zituzten, modu ordenatuan, baina arrakastatsuan. Aurten bereziki zaintza lana izan zen diskurtsuen protagonista. Lanik ez dutenak, tuntunak, mediokreak, klaseko lehenak. alde desegokiak, andretxit gorrenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta... Ez da atzokoa bezain garrantzitsua inondik inoare, baino gaur ere badaukagu nazioarteko egun bat. Bai? Bai. Gaur martxoak 9, tortillaren nazioarteko eguna da. Epe! Jaki famatu eta polemikoa izan ere, ia mundu guztiari gustatu arren, non asmatu zen edo tipula behar duen ala ez adostea, ez da gauza raxa. Bueno, gaur ospatzeko tortilla jan barko dugu, ez da, nik uste aukera ona dela. Bueno, bai, tortilla jan behar dugu, baina ze tortilla. Lesakako kasinoko tortilla tolestua jango nuke nire oso. Baita neuk ere beste behin ere. Baina zu Gipuzkoarra izanik, Goiuri, ezin zara joan lesakara. Joe. Lasai, Goiuri, gau erdiaz geroztik, Euskal Autonomia erkidego osoan mugitu zaitezke, Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak atzo kaleratu zuen gaur indarrean sartuko den eta Euskal Autonomia erkidego barruan mugikortasun askea baimentzen duen dekretua. Egoera epidemiologikoak hobera egin baitu. Beraz, ondo pentsatu nora joan nahi duzun tortilla jatea, Ze hau oso gauza serioa da. Noski serioa dela, Victor Jarak tortillaren metafora erabili zuen bere abesti protesta batean. Cielo, que la tortilla se vuelva, en mi país ya pasó, cuando que rayos del cielo, que la tortilla se vuelva, que la tortilla se vuelva, que los pobres coman pan. Gaurko egunez, Victor Jararen omenez, epe bat egin zuen abeslari bat jaio zen. La Respuesta izena zuen epe horrek eta Silvio Rodríguez, Mercedes Sosa eta Tarragorrosen abestiak ere biltzen zituen. Abeslari hau Madrilen jaio zen eta 57 urte betetzen ditu gaur. Baina nik ez dizuet esango norden. Inigori utziko diot, bakigulat behai asko gustatzen zaio. Seguro zabete? Bai, aber Inigo. Bota. Gaurko egunez jaio zen Ismael Serrano abeslari madrildarra 1987 urtean argitaratu zuen bere lehen lana. Disko hartakoa da askotan entzun dugun Papa Cuéntame otra vez abestia, baina orain Jararen omenez Vine del Norte entzungo dugu. Me miraste así tan duro, tienes un aire a Guevara y entramos en un garito y hay alguien cantaba Fito. A este paso me enamoro. Eta gaurko egunez jaio zen Juliette Binoche aktore frantziarra. 40 pelikulatik gora egin ditu eta Oscar saria jaso zuen The English Patient pelikulan egindako lanarengatik. Eta Ornella Muti, italiar aktorea. Ornella! Federico! Oh, Federico, cosa fai, Federico? Bai, bera ere jaio zen 70ko hamarkadan hasi zen aktore lanetan eta duela urte batzuk To Run With Love pelikulan ikusi ahal izan genuen. Nola? To Run With Love? Hori zera? Rafa Gorotxatik gabonetan egiten dituenak. Turron leie. Turron leien bestea da. Bestea da, ui. Ya está, ez da interesante. To Run With Love. To Run, sorry. Bueno, eta gaurko egunez hil zuten
Christopher George Lator, Notorious B.I.G. ez izenez ezaguna. Estatuatuar hip-hop abesleria izan zen, ekialdeko kostaldeko raparen ikurra. Ze izan ere garaiaretan, bi kostaldeetan, East Coast eta West Coasten, hip-hop eta rap abeslerien artean sekulako liskarra zegoen. Notorious B.I.G. zen East Coasteko burua eta Tupac West Coastekoa. Biak tiro hil zituzten eta inork ez daki oraindik zeinak hil zituen. I'm blowing up like you thought I would. Call a crib, same number, same hood. It's all good. And if you don't know, now you know, nigga. Frantzia, Italia eta Amerikako estatu batuetara joan gara. Baina Euskal Herrian gaurko egunez zer? Gaurko egunez jaio zen Nerea Ibarzabal, bizkaitar bertsolari eta kazetaria, zorionak, Nerea. Eta gaurko egunez hiltzen Telesforo Monzon euskal idazle eta politikari abertzalea duela 40 urte hiltzen, 76 urte zituelarik. Donibaneko mende berri etxean, Josefa Ganuza, beti bezala alboan zuelarik. Topikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Euskal Herriak eman duen inpaktu handienetako figura. Politikarik gintzan ez ezik, kantu gintzan, antzerki gintzan edo eta literaturan ekarpen sakona egin zuen Telesforo Monzonek. Euskal Herriarekiko eta gure hizkuntza eta kulturarekiko konpromisoa izan ziren bere bizitzaren ardatzak. 60ko hamarkadan iparraldera ies zioazen belaunaldi berriei ateak ireki eta laguntzera bultzatu zituen herriarekiko zuen konpromisoak. Eta kulturarekiko konpromisoak poesian, antzerki gintzan eta prosan ere euskaraz aritzera bultzatu zuen. Eta askok ez bezala urteekin konpromisoa areagotu egin zuen, batzuk modu txarrean monzonizazioa ditzen diote, baina eskerrak, batzuk tinko mantentzen diren euren pentsamenduetan. Nartetik igesi dator Euskal Gazteriaren oiua, mutilak eskuak elgar gurutza, eginta burutza denak batera. Bino, bueno, saioari ekin berko diogu, ez da? Bai, eta espaliko partez gainera Dona Pellaniz Nieto dator gaur gurera, oroimen emozionala zitze egingo digo. Zuek badakizue zer den hori? Saretan galdetu dugu eta mota guztietako erantzunak ari gara jasotzen dagoeneko. Eta Xabier Alberdi eta Mikel Alberdi ere gonbidatu ditugu. Anaiak? Ez. Lengusuak? Ez dakit. Bale. Anaiak ez behintzat. Datorren martxoaren 10ean, Traola Alberditarrekin saltxan topaketa dinamikoak ospatuko dira Euskal Itsas Museoan. Migrazioekin lotutako gaiak jorratuko dituzte, bakoitzak bere ikuspegitik. Formatu lasaian, jendeak parte ardezan. Baina, ziur beraieko beto kontatuko digutela hori guztia. Eta Leopoldina Rosa gaur egungo istorio bat erakusketari buruz ere ariko gara. Leopoldina Rosa fragataren espedizioa Baionatik abiatu zen eta Uruguaiko kostaldean ondoratu zen. Eta saio amaitzeko Estitxu Fernandez Maritxalar elkarrizketatuko dugu. Amatasuna, pedagogia eta hezkuntza izango ditugu izpide eta Xirimiri proiektua aurkeztuko digu. Eta postal lehiaketan parte hartzeko zer egin behar duzuen gogoraziko dizuegu. Atzo Arkakusok bidali ez, ekarri zigun berea, eta gaur beste tuitzlari batena ere iritsi zaigu. Gero erakutsiko dugu. Pres gara, martxoak 9 ditu gaur eta aste artea da, ongietorri bigarren kafera. Zuekin, Amaia Resende Egiloz! Kaixo! Maiten Salinas Beiztegi! Plazerra, Arratsaldeon Euskal Herria! Goiuri Ezeiza Arandia! Txehotxa! Eta espaldiko partez, ez duzu oraindik ikusten, hementxe dugu, Dona Pellaniz Nieto, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 168 ditu, arratsaldeko 4 eta 9 minutu, martxoak 9 eta gu prest zuekin gozatzeko, ongietorri berriro, bigarren kafera.
Eta zuen baimenarekin Ismael Serranoren kantu batekin abiatuko dugu gaurko saioa, naiz eta ez izan bere kanturik ezagunena, baina kantu ederra da ez pentsa. Absoluto, somos solo tú y yo. Lo real, convengamos un consenso. Soy la pieza indispensable. Eta giro goxonetan maite duten tartean murgildu barko dugu. Amaia Arresendegi luz prestatu luzu zure maite duta, edo improvisazioaren erreginak gaur ere karri du bere... Ez, a ber, ez pentsatu duela asko, Baina, bueno, oraingo momenturea prestatu ekarri dut. Eta nire maite duta, nola atzo martxoak 8 zen? Eta oso ondo dago egun bat egotea borrokarako, eta... Baina, bueno, feminismoak beti mardu borroka eta egunero. Eta emakume asko daude, eta nik ezagutzen ditut emakume desente, bizitza guztia mandutena, bere lana egiten, baina lan hori ere beti borroka bat izan da. Orduan, emakume horiek orain, gian bere lana, ja ez da profesionala, jubilatu indielako, odena delakoagatik, eta baina ari dialanean transmisioan, gaztetxoenei, lan hori, transmititzen. Orduan, nire gaurko maite duta, emakume, eta, oroar pertsona, ze gizonak ere, eta, badaude, hortan lanean, orduan behaientzako. En los pies de Robinson hacia tu cama. Que el pasado no ocurrió. Dona Pellaniz Nieto, prestatu alduzu zure maite duta. Denbora aukidezu. Ia bete, ia. Entorren eta pentsatu ez zerbait, baina oain Ismael Serrano entzuten nire maite dut aldatu barret, evidentemente. Eta egingo dut lotura atxo bat hor gaurko gaiarekin, ze ni Ismael Serrano asko maite dut, eta baino asko maite nuen, eta asko entzuten nun gaztetan, eta orduan orain berriz ere entzutean, aspaldi ez nuen entzuten, etorri zait nolabiteko oroimen emozional bat, eta konektatuet emozio pilo batekin garai hoietakoak. Sus amores. Maitena Salinas Beiztegi. Begira, justu hasidanen Amaia, bere azalpena ematen bere maite dut esan dut. Nereare hortik doa. Eta aldatu egin behar baino ez da nahikoa eta esateko, emakumeen arteko laguntasuna, emakumeen arteko konplizidadea, historian zehar eman dela, naiz eta askotan sinistarazten diguten justu kontrakoa dela, sinistarazten digute batzuk besten kontra gaudela ez da egia. Lagun asko ditugu, eta gure artean gainea zaintza horri esker iritsi gara garen tokira. Ze, indarkeria handia jasaten dugu, diskriminazioa handia egunero, naiz eta gauzak aurrera doazen oraindik badago zeregina. Eta guk benetan siniste horri, eta gure arteko laguntasunari, eta gure arteko elkarrenganan dugun sinismenari, horri, eskinen nahi dion, nire maite duta. Matinal aire la casa. Que la esencia vuelva dentro de su frasco. El pasado no ocurre. Eta zure maite dutago, Juri ez izarandia? Maitenak esan duna, santako esan dituna eta gero nik esan berde temen zoze. Pentsa gero nina, tor, pasatxan dain nahi dut gaur. Ez Nikola umore puntu bat emango joan, eta suntai. Eman. Bueno, gaur ez da nere eguna. Gaur, traketx nabil eta ez da nere eguna. Baina lanera etorri naiz, eta kontatu naiz badaula pertsona bat, ni baino okerra dauna. Dala. Eta bengo zaplasteko ez da niretzako entzuleok. Wow. Dala. Ez da sinesgarria. Dala, Amaia. Eta esan de bida, behintzat ni baino okerrago da. Gauza esango dizut, Maitena, aizpatasuna ez altzion, Oetxe, esan dut! Hori nik esan dut en kontra, hijo? Bueno, ez, humorea erabiltzen dugu asko, gu baita gure artean erlazionatzeko. Nere maite duta, ointxe asmatuko duten kontzeptu ereskeniko diot. Eta da, erresistentzia emozionala, igual existituko da, baina nik deitu nahi diodan moduan ez da egit. Erresistentzia emozionala da, irratsaio egiteko egunero, edo tarteka bizi duguna. Akaso zuk ez daukazu zure eguna, ez daukazu gogo berezina, ez daude oso goran, ez daude oso animatu egi,
baina irratsaio bat aurrera atera behar da. Eta orduan emozioak hor pixkat kontenitu behar dira eta beste modu batera irratsaioan egoten saiatu. Eta ez pentsa erresa denik, baina tira, saiatzen gara eta lortzen dugu. Batzutan bintzat, beraz nire maite duta horri, batzutan egiten dugun ariketa horri. Eta hori esan da, programaziko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta asmatu edo ez asmatu, eta hori izan edo ez izan, nik txisteratik atera dudan maite dut alde bat erotzita, emozioi buruz aritu behar dugu, baina serio gainera. Oroimen emozionalei buruz hitz egingo zuela, bueno, serio edo behintzat jakituriatik. Zetonak badaki emozioi buruz. Eta aurreratu duen moduan, oroimen emozionalari buruz aritu behar dugu, baina zer da oroimen emozionala? Txan, txan. La pintura y los llantos de volverme libertad. Badago esaldi bat, hola, paradogikoki esaten duna memoria ahaztu nahi dugun horretaz gogoratzeko gaitasuna dela, ez? Eta emozioek zer ikusi handia dakate horrekin, ez? Azkenean, bizitzen dugun guztia pasatzen da emozioetatik. Emozioak dira joan esaten da, musikarekin atzetik ezin den, zabestia basko guztien zaitu. Fuera, claro. Zaude, oroimen emozional baten barruan, Total, itxutzen zaitu oroimen emozionalak. Saiatu kontzen eta ezin duen. Beste toki batzuetara, zara batza. Jugo itzengo dugu, nahizu argiak itzaltzea. Itzali. Bazen itzaltzea argiak. Bazen argiak itzaltzea, bai. Bueno, igual lo hartzen dugu, Ez da lartuko. Bainari neiz pentsatzen zen musika jarrizak egun naguna. Nien nago, goiuri bainotak txapo. Ez, deno garbi genuen hori etzen hori. Bai, ez dugu ezer esan amaia baino garbi zegoen. Donak ezagutzen ez duen musika bat jarriko dugu. ASMR giroan murketako gara pixki bat. A ber, haitxe baino kendo behar dut onarena. Dena batera beste lantzango dugu osondo. Eskerrik asko zaintza horengatik, asko eskertzea. Esaten nuen bezala, emozioek egiten dute gure oroimenaren parte handia betetzen dute, izan ere ematen diote sentido bat edo beste bizitzen dugun guztiari, ez? Ni bizitzen dit X egoera, adibidez, besarkada bat, edo istripu bat, edo kafea bero erortzen zait gainera, dena delakoa, edo maite mintzen naiz, eta emozioi esker hori gelditzen zait barruan grabatuta, era batera, edo bestera, ez? Segun ze emozio bizitzen ditut horrekin. Beraz, askotan ez, emozioen esan dezakegu gure barruan daudela bi pentsamendu mota edo, eta bat da pentsamendu ez konstientea edo memoria ez konstientea edo aldarte ez konstientea, eta bestea konstientea, ez? Konturatzen garena, eta bestera ez duguna konturatzen, ez garena konturatzen. Eta ez konstiente horrek betetzen du gure pentsamenduaren gaitasunaren 95% baino gehiago. Orduan pentsa zenbat mugitzen garen ez konstiente alde horretatik, eta emozioak hor sartzen dira. Beraz, oroimen hori, eta batez ere oroimen emozionala, ez konstientean dago. Orduan, leno, edo hasieran esan dudan paradogikoa den esaldi horri ez, memoria da, gogoratu nahi ez dugun hori gogoratzeko gaitasuna, emozioek hor zer ikusi handia dakate. Eta oroimen emozionalak, funtzio hori daka, ez? Gordetzea bizitako guztia, ez? Emozionalki zenolako garrantzia izan duen jakiteko, hortaz berez ikasteko. Ze gertatzen da, askotan ikasketa hori, ematen da, ez konstientean, alden moduan, eta orduan, gero, baditugu gure jarrerak edo gure jokaerak askotan ez funtzionalak direnak, eta justo dira ez funtzionalak memoria emozional edo oroimen emozional horrengatik. Gustora gozatu horrela, dona. Bai, ematen du orain, esketorri zain, orain baiteko sentsazioa programa esoteriko etako puntxu bat badauka. Eta orain begiak itxiko ditu, eta esoteriko ez da egiten. Itxi begiak, a ber. Ahoa ez.
bihar arte esatean badiezu norbait enteratuko da. Ez. Bale, bihar arte. Ondo loin. Gabon. Eta gero esango dute ziklismoarekin siesta honak botatzen direla. Bueno, bromak alde batera utzita, ez goaz inora, arratsaleko 6ak arte hemen egongo gara, norbaitek logi nahi bali madu. Esnatu! Ui. Hau ez da momentua. Goxe egoteko bai, ez pentsa. Zehazteko oroimen emozional hori izango litzateke emozioen bitartez, gertakari hoiek gogoratzen, edo bizitzan gertatutako hori gogoratzen laguntzen digun gaitasuna, ez? Eta azkenean hor ikusten dugu, badakagun nolabait kontziente horretan, ez? Ezagutzen dugun gure memoria horretan, ezagupen asko, baina beste asko eta milaka daude ez kontziente horretan, ez? Eta askotan horretara iristen ez gera gai horretara iristen, eta gero kontatuko dizuet badaudela ariketa ezberdinak hori ezagutzeko, eta kontatuko dizuet pixka bat gainetik nola egiten den prozesu hori eta zertarako balio duen. Azkenean ezagutzea ezin dugu aldatu gertatu dena, baino bai nola bizitzen dugun hori, ez? Eta hori bada tresna oso interesgarria gure gaur egungo egoera pixkat ez dakit alduntzeko, ez? Gertatutakoarekin era ezberdin batera bizitzea, eta hori oso garrantzitsua azkenean ez gelditzeko lotuta oroimen emozional estanko horretara, ez? Ni ezakit txikitan gertatu zitzaiden astripu bat izan nola kotxearekin, eta orduan dakat izugarrizko beldurra kotxei, eta hori gainditu. Ez da gainditu, porque ez dugu bizitzan ezer gainditu behar, baina hori trasten ditu nahi baldin badet, hau da, hortikan ikasi eta jabetuta aldundu, bai daude gauza ezberdinak egitea noski, eta hortaz ikasi dezakegu, eta hori nolabait bestera batera bizi, eta hori importantea da. Eta oroimen hoiek pentsatzen dut batzuk, positibo eta negatibo ez dut esango, ze gu ja ez dugu horrelakorik erabiltzen, donari esker, baina izango dira kaso, traumatikoagoak direnak, eta beste batzuk, goxatu egiten dugula, ez? Berriro ere etortzen zaizkigunean edo. Zuk diozun bezala, Maitena, dena gordetzen da hor, gure, esan behar nun informatikako teknizismo bat, baina ez dut esango, esan. Ez que ez dakit ondo, Harvard, softwaren izango da, ez? Ez que ez dakit nola dan, barruko hori, barrukoa da. Programazio softwarea izango litzeke. Hardwarea... Nik uste hardwarea da kanpotik kontroladorea. Ez dakit. Horregatik izan barru zerbait esan ez. Gure RAM memorian edo. Hori da, ramean. Ez dakit zertarako erabiltzen dituan metafora hauek ez ditugu eta denak ezagutzen, baina memoria horretan, gure RAM horretan, dena gordeta dago. Bale, orduan markatu, orduan ez da rama. Disko gogorrean daukaz. Bale, disko gogorrean, baitu hori ezagutzen dut. Oiuri onda izan, bai. Gure disko gogorrean hor gordetzen dira esperientzia guztiak eta positibo eta negatiboak ez direnek hori pixkat bestera batera esan da, bai dago batzuk atseginak edo ez atseginak, edo funtzionalak edo ez funtzionalak, ez? Kuriosoa da, dena metatzen den arren askotan, guretzako estresantea edo kaltegarria edo gatazkatsua izan dena hartzen du pisu handiagoa. Ze izan ere hor badago nolabait argi bat esatuna kontuz honekin. Hau garrantzitsua da eta hemen ikasi behar dezu eta hau ezin da errepikatu edo dena delakoa, ez? Gure barruko instintuak hori egiten du. Eta horretan hormonek badute zerikusi handia. Azkenean dena dago, konexio neuronalen bitartez sortatzen den mekanismoa da, amigdalan dago hor hor badago festa bat, ez? Emozioekin eta oroimenarekin, eta amigdalak bidaltzen dituen hainbat estimulo esker beste garunaren beste tokietara, hor gertatzen da oroimen emozional hori, ez? Eta hor, hormona ezberdinak hartzen dute parte, baina noradrenalinak. Noradrenalinak badu garrantzia handia izan ere, hormona horrek laguntzen digu estresantea izan den egoera baten aurrean oroimen hori metatzen, esateko hemen badago zerbait
kontu zibre bartzeana, edo mendik ikasi bardezuna, edo dena delakoa. Orduan, hori litzateke bagian, negatibo esaten diogun horri, edo, estresantea dena ni, azkenean, ez irabiltzeko negatiboa edo positibo hori, asko esaten gatazkatsua, estresantea, ez, konfliktoa sortzen diguna barruan, edo bestela, plazerra, ez? Eta orduan, esaten da oroimen emozionalan, noradrenalinaaren hormonak baduela, leku handia, ez? Horrek maneiatzen dula hor festa hori. Delante de mí y no puedo hacer nada ahí delante de mí y no puedo. Honekin bai lortuko zorrera egitea dona. Venga, honekin bai. Hau ere zuk eskatutako. Bai, nik eskatzen dut, gero ez blokeatzen nahi. Siento como todo se derrumba delante de mí. Oroimen emozional horrekin, lortzen dugu ere bai, nolabait, leheno esan dudan bezala, egoera katalogatzea, egoera hau zer da, arriskutsua. Honek plazerra ematen dit, hau gustatzen zait, baino nazka ematen dit ere bai, kategoria guztiak, ez? Eta azkenean, gaur egungo gizakiak izatera eraman gaituen gaitasuna da, jetxi barrezu musika ezin dut, gaur ezin dut. Bai, ikusten sentitzen naiz hori zintura. Neon, hola, bitxegiak itxita kontzertu. Gatazka batean dago, gatazka batean, hau da plazerra. Ez gatazkatsua bada, alde bat edatziko dugu. Ez da ez ona eta ez txerra, baina gatazkatsua. Ez dona. Bueno, amen. Igual mendik aurrera zizuet musika eskatu beharria. So musika honek hartzen duzu, da hor. Ez dakit hona edo ez, baina... Bueno, gerorako aprobetxatuko dugu. Baina, ze hona dan, hau. Sabeak esaten du, nik itzaiten den bitarten jarria bestia hau. Eskezin dut, itzain jartze baina zua bestia. Eta guatzen naiz, aurrekan etorri nintzena, Ola Saladorren abesti batekin ere esan ezin dut, jarraitu. Ze absorbitu eta gelditzen naiz. Eukigen hor steel point bat, ez? Emozio gainezkako momentu bat. Antzeko agertu. Eta saioak egintzun, klik. Eta hortik aurrera jarraitu, no? Oso proiektu izan zen. Orduan, gaur egungo gizakia izatera eramaten gaituen gaitasuna da erantzun emozionalak katalogatzeko gaitasuna. Hau da, edo egoerak katalogatzeko gaitasuna. Nik ezin dut denbora guztian, aldut, baina egoten baldin naiz denbora guztian, egoera berriak analizatzen den bezala, denbora asko ematen dut. Orduan, gu dugun gaitasuna da, besarkada bat jasotzen dut. Eta orduan, nire pentsamendu ez konstiente horrek bilatzen du nire disko gogor horretan, honek zerren antzadaka besarkadak. Besarkada da, ez dakit, txikitako ez dakize oroimenarekin konektatzen du, orduan plazerra, perfecto. Eta neia plazerra sentitzen dut, eta plazerra eringunan, igual postasuna, eta orduan lasainago, edo irri egiten dut, edo dena delakoa. Orduan, oroimen emozionalak laguntzen digu gertatzen zaizkigun egoera guzti horiek bilatzen gure disko gogorronetan, eta esaten, ze erantzun eman bar diot nik honi, ze nolabaiteko antzekotasuna daka ni txikitan edo aspaldi bizitako egoera bati. Orduan, gaitasun horrek laguntzen digu gaur egungo gizakia izatera, eta era berean, askotan, ez funtzionalitate handia ekartzen digu. Ze besarkada bat edo beste, ez da berdina. Ze ni txikitan izan barnun, leheno esan dudan bezala, istripu bat kotxearekin, imaginatu kale honetan, ez baldin badet hori trastenditzen, ez baldin badet hortikan ikasten, eta beste esan nahi bat ematen, beti pasatzen naizenean kale honetatik, edo kotxe batean montatzen naizenean, etorriko ezait bizipen hori. Eta horrek sortu dezaken nire barruan funtzionamendu ez funtzional bat, edo estres batzuk, edo onuragarriak zaizkidan joera batzuk. Orduan, hor importantea dela, oroimen emozional horri beste buelta bat ematea, edo esanai berriak sortzea, eta bar. Orduan, funtzio positiboa baldin badu oroimen emozionalak beti, askotan ez funtzionala bihurtzen da. Girontan konzentratzea, musika honekin. Honekin primera nago. Lasai. Hola, neutroa, ezer berezik izatez duena, hause, ez izai da. Asko gustatzen zait baina.
plazerra eragiten dit. Bueno, ni gai hau ekartzen dut gaur, ze azkeneko 2 astetatik nijoa nabaritzen dut hemen nire bularraldean nahiko, bueno, estres maila bizitxoa ze gerturatzen ari da, edo badagaude orain dela urtebeteko aste kritiko baten inguruan, eta horrek sortzen ari dizkit barruan, nolabaiteko bizipenak nahiko biziak, ez? Konfinamendua, gogoratzen dut aste honetan nengola nahiko inkredula bezala, ezin sinetxi gertatzen ari zen orain dela urtebete, baino nahiko lasai, bai, jiji, jaja, hau gertatzen ari da, baino, neon aterrizatzen. Eta batean goratzen naiz, 11 edo 12 esan zutenean agur, esan nun, wow, ze gertatzen ari da, ez? Eta uste urtebete pasadela, bueno, urtebete pasada, eta uste ni bai bizitzen ari naizena nolabaiteko oroitzapen emozional hori, edo bai konektatzen ari naizela nahiko bizitako guztiarekin. Ze zikloak, urtebeteko edo zikloak, astebetekoak, edo olako zikloak garrantzia handia dakate simbolikoki, bai gizarkiarentzat, segun pertsona, noski, baina ez dakit hori ekarri nahi nun, ze iruditzen zait kuriosoa, eta igual jendeari ere gertatzen ari zaio horrelakoak, edo, bueno, azkenean ziklo bat da, ez? Eta, bueno, gauzak aldatu dira. Bueno, evidentemente ez gaude berdin, baina bai, bueno, aldaketa guzti honetan gertatu dena bizia izan da, eta uste eta agian hor jendea igual purgatzen dagoela, edo berriz ere bizitzen, eta ez dakit ere zuek. Jendea ari da hausnartzen, behintzat nik txioak eta ikusi ditut, eta sare sozialetan, duela urtebete azkeneko juerga botan nuen, duela urtebete nire azkeneko egun askeak izaten hain nintzen, duela urtebete azken aldiz, aten nintzen ez dakiz, jendea ari da egun hauek oso egutegian oso markatuta daude, eta guain dela urtebete zertan eginen. Polita eta interesgarria de simbolikoki behardunak egitea eta plazaratzea eta Twitterren jartzea edo dena delako tokitan, ez? Konpartitzea hori behar badu jendea. Zamakentzi aldera edo, ez? Bai, sentitzen badezu hori konpartitu nahi dezula eta garrantzi bat eman, polita da, ze simbolikoki lanketa hauek, ez? Oroimen emozionaleko lanketa edo lanketa emozionalak badakate garrantzia handia eta simbolikoki ateatzen baldin bazaigu egitea, egin. Ez zaigu ateatzen, ez egin, fortzatzea ez daka inongo zentzurik. Nik uste dut urte oso batean, ez? Denok erabatea obestea antxitatea jasan izan dugula, ez da? Maila altuago batean, denboraren arabera, zein aske sentitzen ginen barrutik edo kanpotik. Eta urtebete hau nik uste latza egiten ari dela gehien bat, inorrek ez dakielako noiz arte izango te den. Norberari data bat jartzen diotenen, dasaten diotenen, bida, aguantatu behar duzu, ez dakiz ze egun arte. Ados, egia da denbora psikologikoa dela, ez? Hori askotan esan hori da, ez da matematika hutsa, bakoitzak nola, norberak nola bizi duen. Baina nik uste dut urte guzti honetan jende askori batez ere posttrauma eduki duten pertsonei, edo bestelako bizipen, memoria emozional estresanteak bizi izan dituztenek, edo bintzen jakin izan dut, askok berpiztu egin zaiela, ez? Areagotu egin zaie, beraz, horrelako zerbait era kolektiboan pasa dela eta pasatzen ari dela esango nuke. Bai, ni uste, nik guzti horrekin konektatzen ari naiz, eta inguruko ere bai, eta uste, jakinda ere bai teorikoki garrantzia dakala guzti honek, nolabaiteko ez dakite hemendik botatzea denak elkarrekin gaudela honetan, bakoitza berearekin, evidentemente, eta bakoitza bere bizipenekin, baina normala dela edo guztiz naturala ezakit nola esan hau sentitzea, eta eman tokia honi, ez? Ze garrantzia du sentitzen badima dugu, garrantzia daka gure barruan. Orduan, eman eta idatzi, konpartitu, hitz egin jendearekin, negar egin, oiukatu, jo paretari ateatzen zaizuna, korrika egin. Beste pertsona bati ez? Hori da, beste pertsona bati ez, baina paretari kontuz, segun zerkin jotzen diozun, ze gero mina ondoriak ere asko dira. Baita, gero igual okerrago zaude. Hobeto kojinari, ni beti, kojina da jotzeko nahiko atsegina den tramankulo bat, pareta ezain beste, baina bere funtzioa egiten du. Askatzearen funtzioa. Paretaren funtzioak.
Nun inoiz pentsatu paretaren funtzioetan. Alegia, bai. Resistentzia handia egiten du pareta. Bai. Ezakit noiz bai jode zuen pareta, mina handia ematen du, segun ze pareta. Baina resistentzia oso tinkoa denez, resistentziaren funtzioa betetzen du, perfecto. Betetzen du. Beraz, baina ez da gizu, estresak kudeatzeko ere badaude hainbat teknika, teknika ez oso teknika garatuak diren, baina jeneri eskaintzen dizkiote mailu handiak eta paretak austea. Hori zoragarri iruditzen zait. Eta kotxea txikitzea. Kotxe, ni nahi detori probatu. Kotxe bat, mailu bat, kotxea telebista. Katartikoa oso liberatzaia dela. Bueno, ez du aipatu, baina lenguazten maitenak sari bat jasozun, labur metrai batengatik, egia da. Leke txiko etxea, eta han, desestresatzen zea platerak eta edalontzik eta dena. Harrapatzen den guztia. Bai, pertsonaiak berak egiten du gainea, toma bakarreko, ezin dut ezer esan, baina badau zerbait oso simbolikoa dena, eta justu hori hartu nuen eta txikitu egin nuen. Eta esan behar dizuet, sekulako plazer hartu nuen ni pertsonalki. Personajeak bere... ikusten, baita plazera sentitu nuen. Bai, beira, baposten naiz. Ni ajuko nitzezela platerak hausten. Bai, hartu eta txikitu gauzak, ez? Hori gauza ona da. Ze gutxitan egiten dugun, ze beti gaude sortu, sostengua, mantu hor, eta gauzak txikitare. Bai. Zaintzarekin txikitzen baldin badia gauzak oso onuragarria izan daiteke, segun pertsonaren datu, ez da gorzetarik hemen, badakigu, baina olako egoera estresanteetan, adibidez, urtebete bizitzen ari garen egoera hori, sostengatzen ari garen egoera oroitzean, ezakit nola dagoen jendea, nola zaudeten, baina estres handia sor dezake, eta hor txikitzea, jotzea, gorputzarekin hori atatzea oso onurgarria izan daiteke. Eta hotxa, buia egitea. Begira, ni aurrekoan, neuke momentu bat, pitxin bat, destresa. Pitxin batez, ni dena intensa naiz, estresare intenso sentitzen dut. Bani, jonkotxean, eta ez zinbuelea eman arnazai, eta baditut zenbait gauza egiteko, ariketan nahi dezun guztia. Teoria polita da, baina norbera hor dagoenean, eta nik esan nun, hasi gintzen, buia batean, aizu, bakea, horlakoak nezbik egin berdia. Nik kotxean egiten dut asko, edo oiukatu, edo bakarrik hitz egin oiuka, edo musika jarri tope. Eta ni, kontatuko bizuet, konfinamenduan egiten nuen asko, ni orokorrean erregetoia edo regetoia ez zait asko gustatu, bai parrandan dantza egin dut, dantza egitea gustatzen zaidalako, eta konfinamenduan dantzatzen un regetoia, baina egunero regetoia edo musika tekno, edo zan askatze beharra, eta orduan, venga, denak balio du, eta aurrera, ez? Ni gehiago afrikarra. Ze afrikarrak badu dantza horretan, beti lurrera egiten dezuta, bom, ez? Nahiko ostiko majok emate dituzu, zorun kontra. Maravilla. Maitenan azpiko bizilaun izan. Ahi da, bez, hau estresakin. Estresa omen duke. Estresa ospakizuna. Aizu, aipatu ez du elekitxoko etxea, eta oen dela urte bete non ginean, eta zertan genbiltzan, eta horitzapen horiek, Maitena eta biok, uste lehenengo aldiz itzien genula, lekitxoko etxearen aitzakipean. Egia da. Elkarrez hautzen genuen, norbeak besten berri bazun, baina itzein lehenengo aldiz orduntzi izan zen. Hori da, aitzaki horrekin gainera. Aste batzuk pasati izan zira, pirian edo, baina konfinamendu bete-betean ginen, eta bigarren kafearen aitzakian izan zen hori. Ze gauza, eta gaur egun hemen nago. Eta urte bete beran dago saria jasotzen ari zara. Saria jasotzen, bigarren kafean nago. Fucking master. Ondo. Hala, espaz ezagur! Nahi laguntzen diate desestresatzen, orain horri igual mantra deitzen zaio, edo deitzen zaiola jakingo nuke, edo akaso hori, ez tipikoa da, baina nik zaizatik egiten hon zarata bat hartu, eta soinu hori mantendu denbora luzean, eta arnasi gabe geratzen zinen momentuan, zarata hori desagertu iten zen. Eta horrek pakea ematen zidan. Gero ulertu nun, lotuta zegoela, arnasketarekin, lotuta zegoela vibrazioarekin, baina egiten pixkat, ez dakit, esan daiteke egon eta batean bukatzen zaizu arnasa, eta dauzen dur pake bat, eta berriro, eta bai, eta gerora nahiko gaztetxo nintzen, hori ez dakit hasi nintzen egiten, eta gero ikusten nun, azkenen soinu sakratuarekin lan egiten un jendeak ere mantrak, soinu konstanteak, vibrazioak hori dena lantzen da, eta baino
Era pixkat ez da insofistikatua Eta da, inorrek zaratia. ez zizun erakutsi, hau da, barnetik atera Bai. zitzizun edo. Kuriosa iruditzen zait, Nahiko kutra, esango, Bueno, hotxarekin egiten duzula. Bai, baliteke. Hotxa, musikaria baina- zara, bueno, badu zentzua. Bai. Azkenean bakoitzak bere teknikak eta horiek ere aldatu egiten dijoazte pertsona aldatzen denean eta oso importantea da. Nik gauza txikiak buskatzei dut. Bai, bida. Adibidez? Bakizu zer den hau? Boligrafo baten tapa. Bai. Hau zan, Niko paritutako eta benetan maite dudan boligrafo baten tapa. hau zan olakoa. Eta Bida, ja ez da. Ze, karo, nik baino konturatu gabe ditete, edo estresatuta honen, azten naiz honi tiraka, eta tak, eta pum, jonitea, eta gero, Nola juten da? eta hola gatza. Nahi gabe. Gero badaude pertsona barkatu, gorputzara ere bai, badiez, azkazala jan, edo norberari atxamar, ez da egin, hori ez da bat ere positiboa. Hori, da pixkate hor sortzen da gehiago. Ez dago, azkenan emozioek behar dute kanporaka ateatzea. Emozioak daude erantzun bat emateko, orduan erantzun hori baldin bada nire kontrako di, nire kontra di joan. Bai, hor, da pixkate ogia gaurko eta bihar gozea edo lako hori, ez? Zeitzulpena. My ghosts are not gone. Honekin konzentratuko zea, ez? Oso polita hau. Gaina kontatu nahi dizuet pixkat, kontsultan, bide laguntza kontsultan egiten dugun ariketa bat, ez dizuet kontatuko ze teknika bat da, baina bai askotan, dagonean estres handi bat, edo errepikatzen den estres bat, igual egoera errepikakor bat, ezakit, gatazken aurrean beti ies egiten dit, eta nahi dut gelditu gatazka konpontzeko, baino ezin dut, eta bar, edo inoiz ezin dut aurreztu, edo, bueno, egoera estresante, edo gatazkatxu ezberdinak, juten gera emoziora, pertsonak momentu horretan gatazka bizian sentitzen duen emozio horretara, eta horrekin bidaiatzen dugu lotzeko txikitako, okorean txikitako esperientzia batera juten garelako, emozio horretara, emozioa berdina da, edo oso antzekoa, ez? Emozio berdinak ez dira existitzen, baina oso antzekoak dira. Orduan, lotzen ditugu gaur egungo esperientzia eta txikitako, orokorrean, edo gaztetako esperientzia bat, eta hor, ematen diogu esanai berria ikusten dugu zer gertatzen zen txikitako momentu horretan, ematen dugu denborarekin eta askotan lan handiarekin, hau ez da egun batetik beste gertatzen, baina ematen diogu beste esanai bat, resignifikatzen dugu hori guztia, eta ere pertsonak ikusi dezake bestera batera bizipena, naiz eta bizipena berdina izan, eta mina berdina izan, min hori zaintzen da bestera batera, eta gaur egungo den heldua baldin bada, zaindu dezake txikitako min hori. Eta horrek egiten du egoera bestera batera bizitzea, eta nola ez, pertsona hori ahalduntzea bere bizitzarekin. Eta hori da oroimen emozionalari esker ematen den aukera bat. Nothing without love, without love. My soro ae, nagairu soro. My soro ae. Pixkat Afrikata da. Baina hasieratik konturatu naiz, pentsatzen botako zizuela, baina bai. Ez niri kostatu zait. Hasierako perkusioa bazukaten puntu hori, bai. Baina hemen bereziki... My soro ae. Nola esatu? Maitena zoro zaude, Ei, bai, ei. Maitena zoro zaude, ei. Pentsatzen nintzen, horretaz ari zinela, eta hipnosia. Zer ikusi handia daka horrekin, ni hipnosi teknikak ezakizkit, baina kontsultan egiten dugun teknika batzuk, bai dakate, ez naiz jakituna edo ez naiz trebeatua hipnosia, baino bai da nola baiteko harreman hori, ez? Nire ikasketaren parte bat bai dago hipnosiarekin lotuta, baina ni zuzenean hipnosian ez nago
garatua edo ikasia. Nik, lehen esan dezuna, bakoitzak dazkala bere moduak estresa kanporateatzeko edo. Nik gertatu zitzaiten, nik txikitan, gaztetxo izan da, asko irakurtzen nuen, eta asko idazten nuen, eta oso zea nintzen horten. Eta pasan nola epoka bastante txarra, eta ezakitze, eta nire psikologoak esan zian, azuk normalean, eta bai, irakurri idatzi, eta hasi idazten berriz. Eta kostatzen zitzaiten pila bat, enun lortzen. Hasi nintzen, enintzen gelitu, idatzen nuen. Egia da, ez ditutela gauza gehienak ez ditut berriro irakurri, eta ez ditut irakurri nahi. Baina, konfinamenduaz geroztik, ez dut berriro idatzen. Konfinamenduan ere berriro sartu zitzaiten, ez dut idatzen nahi, ez dut irakurri nahi, ez dut zer egin nahi, eta idatzi dut, baina ez nire emozioen inguruan, edo momentu hortan ateatzen zitzaiten, edo gidoiri gabeko ezertan. Eta gogoratu diazu hori, nik ere baitutela moduak, eta oraintxe bertan idaztea ez dela, adibidez. Eske, kanporatzen laguntzen digun edozer, idatzi marraztu, esan ditugun guztiak oso lagungarriak dira, pertsonarentzako lagungarriak badira, porque claro, denak baliagarriak dira denontzako, baina pertsonari balio izan bar dute. Ze ona, ni idaztekoa naiz edo nintzen, orain aspaldi ez dudala idazte, baina bai, batzutan baitut momentuak eta hori da pixkat vomitera, ni hola ditzen diot, ez? Dena ateatzen da, da orduan, ez da. Eta, de hecho, dakat kuaderno bat bereziki idazteko, eta naiz eta ez dituten irakurtzen nola testuak, edo, ateatzen zaizkidan hitz multzo horiek, ikusten dut, testu bakoitzak dakala letra mota bat, aserretuagoa, lasaiagoa, politiagoa, zainduagoa, marrazkiekin batzutan, eta nabaritzen dut pila bat. Aldet identifikatu gutxi gora bera, nola sentituko nintzen dut. Ze emozionekan momentu hortan ikusita bakarrik irakurri gabe. Bai. Oso bolita da hori. Hola, ez dakite... Ez dakite, jumar gozula lakon baten. Horri naizela. Gu gustora asko gode zurekin, baina... Bai, nijun beharra dut, baina... Ez, bai, gainera ez dakit, entzulei galdera emat bota diegu, erantzunen bat ere izan dugu. Akaso horri heldu beharko genioke agurtu horretik, eta badoala. Bale, labur biltzeko erantzun bat aukeratuko dut. Lehenengo galdera izan da, aurreko urteko aste hontaz gogoratzean zer datorkizu burura eta bihotzera, eta pertsona batek erantzun digu harriz beteriko zaku bat eta pixua bihotzera. Guau! Gogorra. Bai, nik uste jarriko bagina esperientzia kontatzen bizipenak, emozionalki ditugun bizipen horiek, ateako zela hor, agian ustuko ginala eta hori onuragarria izan zitekela guretzako, baina dentsitatea handia ikusten dut hor. Las pinturas y los llantos devolverme libertad. Arranqué lehen entzun izan ez dugun kantuarekin agurtuko dugu Dona Peñaniz Nieto. Pero lento. Alaxe egiten ari zegurtea. Motel xamarra. Ez que Maitenak esan duna leno, ez dakigulan nahiz arte luzatuko zan, konfinamenduan ere bazeon hori ez, bi aste gehiago, hilabeteat. Eta pixka bat bukle, bihurtu da pixka bat sorbin gurpil bat, Bai, horregatik egiten zai guain latza ez da, baino tira, hau da dagoena, beraz, jarrera alik eta oberen auki, eta bueno, zuk zenion bezala dona, bakoitzari aukera eman, ez, norbera izateko den moduan. Askatu, gero arnasa hartu eta aurrera bizitzakin, atzera ezin baida egin, eta hori, bueno, esan barrun, oroimen emozional hori esan nahi berria eman diezaiokegula, baina, bueno, horrek batzutan lan askatzen du, baina ere aldela, ez? Eta bizitako hori berdina izan behar bada ere, nola bizitzen dugun da ezberdindu dezakeguna, eta aurrera ere horrekin. Bai, pasatakoa pasada, baina jarrera gaurkoa da. Hori da. Bueno, eta gauza bat, berrion badaukat, Amaia, Maitena eta Goiuri. Bota?
Ba, ez dela beste hilabete bat basako Maitena dona bueltan dugun arte. Dona bueltatzen dela, eskerreak. Martxoan 23an gurekin izango dugu. Eta gainera, ondo baderitzozue, ze atzo komentatu zian, ez dakit ikusi duzuen emaila, kontsulta ingo dugula, ondo? Ui, kontsulta egin kontsulte, ondo! Lokura! Kontsultorio! Beraz, aurreratzen dizuegu, entzule maiteok, daitezketela zuen galderak bidaltzen. Jarriko dugu gure buzoitxoa, gure nola da, kutsatxoa. Goiurik hainbeste maite duen kutsatxoa. Eta imeia, eta lasai. Eta bidali lasai zuenak. Dona Peñaniz Nieto, mila esker. Zuei, plazer bat, haundia hemen egotea zuekin berriz ere, eta bi astetan ikusten. Maravilla. Hori da. Salía mal. Si todo salía, porque después de estar ahí dentro y de no querer. Eta tizlariak erotuta dauzkagu, salseoa datorrela, salseo! Estoy dentro saliendo de ti, pero lento. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idoi oso pozi daukagun, ze argiak itzali ditugu hemen giro goxoan sartzeko, eta gutxi izan dugu ilunpetan. Uste ideia ondo moldatzen da, edo nola. Eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maite mintzen. Idoiak agurtu du Twitchetik! Zer den mitoak sortzea, hemen badugu Twitchelari bat diona lehen aldiz hemendikat zezen plazan ikusi nuen marearen ostean. Pentsatu behar dugu Iruñakoa dela. Edo Barañaingoa. Beno, Twitchlarik, Eta entzulek, lehenengo postalak iritsi direla. Eta begira ze letra politia duten gure entzulek. Men jarri digute, maite dut, uztailaren 6an 12an, koetea piztu bitarteko momentikoa. Ai, momentiko! Baina ez da bakarra, Iritsi zaigu... Ai! Ze monta... Ze? Iritsi zaigu gutun hau oso handia La Post, eta esan dugu, ostra, La Post. La Post, zer dago barru? Agian badakigun hori da. Mukaz bestalde iritsi zaigu. Venga, ere gutxiko izuet. Bai. Bat. Bi. Ta 3. Ze polixe.
Bueno, hemendik kontura itezen barainengo jende oso ondo erortzen zaigula eta asko maite ditugula. Egingo dugu kontzertu hartako zezen plazako kompletoa. Wow. Ez dakit inoiz Marea pintxatu dugun bigarren kafean? Ni aurrez aurren nengoela ez. Ez dut uste. Ez dut uste. Zerraroa. Ni Super Maria zalea naiz. Baina utziko jazua saltzen edo, Bai, favorez. Honek behar du bere momentua eta oso eskertuta gaude. Mundu guztiak ez gaitu ikusten, gu hemen tematuta gaude Twitchlariekin, baina batzuk irrati tradizionaletik eta kotxean edo entzute gaituz eta ez dute ikusten. Markok bidali digu Lapurditik marrazki bat, eta marrazkian hementxe gaude Inigo, Maitena, Amaia, June eta Nineu, Goiuri, eta kafea, eta azukre asko, eta azukre kuskorrak dira. Axuri Beltza, Arkakuso, Marko, Riverrock, Joni, denak hementxe zaudete. Denak ez, baina asko bai. Asko. Twitchlariak hementxe zaudete, eta hemen jartzen digute. Naiz irratiko bigarren kafea, eta zenbat azukre. Eskerrik asko. Benetan, sekulako ilusio egin digu. Bai. Oso polita da. Dicen las estrellas, más guapa que ninguna, me quedo con ella otra vez. Ni me mata, pero a gatas vuelvo a nacer. Hala, me ekigu guztia. Ez da gira? Ez, ke ba. Ni nahiko guapa ikusten naiz, baina gauzat esan baizuet. Marko. Inigo hau baino pixkat xalatu guaba da, Bai. Nola izangoan asuntoa Goiurin eralde atatzeko. Entzuleak, Andorratik nabiltzuek entzuten, baina nola Andorratik? Andorrara joandako euskal Twitchlaririk ezkenuela uste genuenean, agertu da! Bazuen postalak bidaltzeko momentua, gogorarazpen momentua dugu hauxe, bigarren kafera bidali, naiz irratira, Rondilla kalea 15, Tolosan, Gipuzkoan, 20.000 postako dean, Euskal Herrian, hori da. Bigarren kafea, Rondilla kalea 15, Tolosa, Gipuzko, Euskal Herria, 20.000 erresa da. Eta guk hili makina bat, kafe makina bat, eta hili produktu pila, dauzkagu zuentzat prest, zozketa ez lehiaketa ingo dugu. Y dice que entre amores nunca se ha caído de pie, que se descuida y se vuelve a caer. Y en su patio caen las pinzas de la ropa de algún dios para que le abra la puerta. Y en el mío Baina gure entzulen eskaerak betetzeko desioz gara gaur, eta esan barainain omendu nahi baduzue, jarri barko duzue afu adibidez. Plastifikatua itxasoa, deskontrolalatua kontsumoa, en pantalla jaiatua begiradak, azkalena begira bat alagapapa, privilek el sistema kapitalismo mantentzen, goikak beti deikoak ezatzera jolasten, gazea dakurtzen. Beno, espero dugu denok garbi izatea zein den modua, gure postal lehiaketan parte hartzeko, bidali zuen postala, eta guk originalena, politena, onkigarriena, xelebrena, poetikoena, auskalo. Kutxunena, magia gehien duena, edo humore gehien duena. Akaso? Hori aukeratuko dugu, eta hori streamingez emitutuko dugu, Eta zerbeza dongo da. Barra. Entzuleo, Karratxaldeko 5 momentu honetan, eta gu segituan itxasora begira jarriko gara. Itxasoaz bestalde, edo itxasoaren alde honetan geratuko gara. Gu nahiko lurra zapaldu zalea gara. Itxasora horbildu bai, baina itxasoan gehi murgildu gabe edo bai. Ni bai, itxaso zalea. Gure abentura zalea. Eta atorrenako adaki. Pasapiztiak entzun horraren dardara isila, amalurraren egareten gabia. Urteak eta urteak begiradako gerturik,
Gizatasunaren duintasuna gutxiturik. Eta nik eta zuk ordaindu beharra dugu. Amaren atzotik, urruti betirako. Ez gera diluzar oso fan, gauza pilo ditugu aldatzearen gizarte hontan. Hortzak erakusteko grinez josi zizkigiten harimak. Baitun, amonen oi hartzuna, gure txaropen bakarra baldin bada. Zer egin nola egin zertarako baldin eta Pentsatu nahi du ditugula aukerak, sinestu nahi du berandu ez dela, kantatu nahi du zure bihotzera, sugarrak piztuta direla, sugarrak piztuta direla, nafari, sugarrak piztuta direla, sugarrak piztuta direla, nafari. Hankaz gora, hankaz gora! Furbaldu dut lurra kantuenekin murgildu gara bigarren kafearen bigarren zatian, esan da bezala, arratsaleko 5 eta minutu bat oraintxe, eta zuzenean gara, naiz irratiaren sintonien, eta segituan itsasora begira jarriko gara, bai, egon lasai, bitartean hartu arkatza, boligrafoa behar duzuena, eta apuntatu gure elbidea, Rondilla kalea 15, Tolosa, Gipuzkoa, Euskal Herria. 20.000 postako dean, jasoko ditugu zuen postalak, dagoeneko sare sozialetan ere jarri dizkizuegu elbidea, eta jarraitu beharrekoak. Militarrak hobeto haien etxeak, gerrak negozioak eta bakeak, diru galtzeak, presidenteak eta erregeak botereak, frankismotik ere datutako titereak, Kriston zuteak, beltza dago zegoen berdea, Kriston zuteak, Galizian edo Italialdea, herri txiki kultura handi, gora Chile eta Bolivia bat Pinochet Mussolini. Pentsatu nahi du ditugula aukerak, sinestu nahi du berandu ez dela, kantatu nahi du zure bihotzera, sugarrak piztuta direla, sugarrak piztuta direla, nafari, sugarrak piztuta direla, sugarrak piztuta direla, nafari. Ditugu moduak, klaserik gabe saretzeak, elkarrekin baigarri indatsuak, desobedientzia zaztimulu. Feminismoan ditugu moduak, klaserik gabe zaretzeak, elkarrekin baigarri indatsuak, desobedientzia zaztimulurra. Feminismoan ditugu moduak, klaserik gabe zaretzeak, elkarrekin baigarri indatsuak, desobedientzia zaztimulurra. Feminismoan ditugu moduak, klaserik gabe zaretzeak, elkarrekin baigarri indatsuak, desobedientzia zaztimulurra. Feminismoa, mundua banatu dute galetu gabe, mundua banatu dute galetu gabe, mundua banatu dute galetu gabe, mundua banatu dute, hankaz gora, jar dezagun mundua, hankaz gora, egin dezagun elkarrekara, ez gutxi etxik zure indarra. Hankaz gora, jar dezagun mundua, hankaz gora, egin dezagun elkarrekara, ez gutxi etxik zure indarra. Kid Calm and bigarren kafea. Kontxatik doa ontzia, han kompainia guztia, ternuarat badoazi, zerbait naiz irabazi, bide luze ternuarat. Leopoldina Rosa, gaur egungo istorio bat, erakusketa otsailean iritsi zen Euskal Itsas Museora.
Erakusketa hau Ormaiztegiko Zumalakarregi Museoak ekoitzi du, eta migrazioan iraganaren eta orainaren inguruko hausnarketa bat da. Izan ere, horrela mintzatzen dira erakusketaren inguruan. Leopoldina Rosa Fragatak ematen dio izena erakusketari. Baionatik abiatu zen euskal migratzaiez beteta, eta Uruguaiko kostaldean ondoratu zen 1852 urtean. Bidaia horrek, 19. mendeko euskal migrazioa eta gaur egun indarrean dauden migrazio prozesuak aztertzeko balio du. Duela 2 mende zeuden migrazio mugimenduak, gaur egungoekin alderatzea ahalbidetzen du erakusketak, ikusentzunezko edukiei esker. Hauekin azalduko zaizkio ikusleari 19. mendeko euskal migrazioaren ezaugarri eta arrazoi nagusiak. Zumalakarregi Museoak hauek gaur egungo egoerarekin alderatzeko ikuspegiarekin, euskal inmigrazioaren behatokiarekin egin du lan. Itxasoa handiegiz, nau beltzea, ilunbean, untzia tormentapean, aparailua desegin, ilunez deusez diregin. Orain, esan bezala, erakusketa Euskal Itsas Museoan dago otsailetik ekainaren 13 arte. Asteartetik larunbatera 10:00 ordubitara goizetan, eta 4:00 7:00 arratsaldez, eta igande eta jaiegunetan 11:00 ordubitara bisita daiteke erakusketa. Baina horrez gain, Euskal Itsas Museoak proiektua handitu eta osatu nahi izan du, eta migrazioak itsas munduko ikuspegitik aztertu ditu. Erakusketak, herrialde ezberdinetatik Gipuzkoako kostaldera migratu duten marineleen, arrantzaleen, saregileen eta sukaldari baten testigantza jasotzen ditu. Bestalde, hainbat jarduera antolatu ditu, haien artean, bisita gidatuak, familientzako tailerrak, umeentzako esperientzia ludikoak, edo alberditarrekin saltxan topaketak. Bere biziez, furakanaren furia, izerruko irudia. Bihar izango da azken hauetako lehenengoa. Alberditarrekin saltxanek bihar asteazkena, martxoaren 10, arratsaldeko 7:00 ospatuko du lehenengo topaketa. Topaketa hau Mikel Alberdiren eta Xabier Alberdiren arteko solasaldia eskainiko digu. Mikel erakusketaren komisarioa da eta Xabier museoko zuzendari zientifikoa, eta gaurkoan gurean ditugu dena jakiteko. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Hemen hasi gara saio hasieratik brometan. Mikel eta Xabier anaiak ote dira, Mikel eta Xabier lehengusuak ote dira, baina alberditarrek saltxa berean dauden bi osagai ezberdin direla argitu behar dugu, ezta? Oire, bai. Dano gaitu parientiak, Ezkeniak, etzak hau gola parentetazu luzeikan, baina kalkulua bat eitzak, aita eta ama, aitonak 4, bigraitonak 8. Hola, katiatea eta 16. mendea iristen baiz, gutxi gara erabikoituk 60.000 aurrekari, Gipuzkoan bizizian agorduan, dano parientiak, alegia. Baten bat ibiliko, itxasuan osare gintzan, edo egongo, baten bat hortik genez. Bueno, Xabier, Mikel, eskerrik asko, gure gana etortzeagatik, bideo ez baldin bada ere. Esan dugu ez, alberditarrekin saltxan bihar hasiko dela, eta hau zuen arteko solasaldia da, bino irakurri degunez, bertaratuko direnek ere parte hartzeko aukera izango dutela diozue. Asko edukiko duzue zue kontatzeko, baina zerren inguruan itzingo duzue alberditarrekin saltxanen? Bueno, hori, esan behar deguna da, gure asmoa behintzat, badala, jendarteko tertulia bat sortzea. Ez genuke nahi itzaldi itxura hartzerik, ez? Eta bai noski, inguratze zaizkigunak dauzkaten galderak edo proposamenak noski oso ongi jasoko ditugu eta hori nahiko genuke, ez? Elkarrizketa bat sortzea. Bai, izan horra hasieran esan dezuen bezala, migrazioak gaur eguneko zerbait dira, ez? Ez da iraganeko kontu bat, gaur egunean hainbat euskal herritartuta daudenak, ez? Duela gutxi edo iritsi berriak dira esango genduke eta gertakari hori ematen nahi da, gure artean ematen nahi da, ez? Orduan nik pentsatzen dut
deno badegula zer esana, ez? O ze pentsatu horren inguruan. Orduan, 19. mendea aitzaki bat bihurtzen da, nolapait guk begirada jarri diogu Euskaldunak ze prozesu eraman zituzten 19. mendean migrazioari lotua, eta hasieratik gaia jorratzen hasi ginenean konturatu ginen gaur eguneko prozesuekin ispilu bat sortzen dela, eta horregatik guk aipatuko ditugu 19. mendekoak eta beste garai batzutakoak baita ere, baina azkenian egunerokotasun bat daukan hitzaldi bat izango dela, noski. Eta horretarako, lehen esan dugun bezala, jaso dituzute arrantzaleen, saregileen, sukaldariren baten ere testigantzak, eta nola izan da lehenengo pertsonan bizitako pertsona hoien testigantzak jaso ahal izatea, edo, hoiekin lan egitea behintzat? Ideia berez eta ekimena berez Zumalakarregi museoarena izan zen, ze erakusketa antolatu zanean, anormaiztein, ja, han bertan, han inguruko etorkinen artean, egin zuten horrelako testimonio bilketa bat, eta horren arabera, erakusketak dituen atal desberdinetan, testigantza desberdinak azaltzen dira. Hori, itsas museora etorri zanean, esan gendun, bai, ondo daude Angoierritarren karpenak, baina, nahi genioen bai, olako gaur eguneko gaz pixkat bota ez, itsas gaz pixkat nahi genioen bota, eta orduan, pentsatu ginen, egokien izango litzakela, gure portuetan, ikuste ditugu, hainbat etorkin nola biltzen lanian, eta, nola ingendun kontaktua, bitu kofradien bitartez. Kofraditara jo, eta kofradietan haizu hemen, nahi ditugu entrevistatu, kanpotik etorretakoak, eta haien bitartez, batek bestiai mandako kontaktuen bitartez, iritsi ginean, aurrena arrantzalia egin hasi, geho sare konpontzaileak, eta azkenean ja bukatu ginen baita ere, batez ere, hor sukaldaria aipatu ezue, arazo bagen eukalako, emakume presentzia oso motxa zan, itsas munduan, batez ere sare konpontze giro hortan dabiltzanak, eta horta bakarrik murritzen zitzaigun kontua, eta oso gutxi dira gaina etorkinak sare konpontzen nahi dianak, eta orduan esan ginen, naiz da itsasoa juteztian, itsasoa lotutako beste jarduera bat, Getariko arrain restaurantiak, eta holako restaurante batean lan egiten duen, beste neska bat, baita entrevistatu gendu. Bai. Eta, esan dezute ez, Zumalakarregi museoak hasi zuen proiektu hau, baina, atzetik zekan ikerketa lana, zuek ere egin dezuena, eta bide luzea egin du Euskal Itsas Museora iritsi arte erakusketak, eta zuek aurrera eraman dezuten proiektuak ere. Nola izan da bide hau zuentzat, nola ze ekarpen egin dizue zuei proiektuak, erakusketak, eta gero proiektuari beste ikuspuntu batzuk emateak? Guretzat, Zumalakarregi museoaren aldetik esan dezakeguna da, prozesua zuk esan dezun bestela luzea izan dela, urte pare bat pasa dugu gai guztia antolatzen eta gaiaren inguruan beste hainbat ekimen antolatzen, eta horrek bai eman digula aukera bat, lehen aipatzen zuen Xagerrek, Goierri inguruan dagoen hainbat etorkinekin harremanak sortzeko, eta museoaren lagun berriak sortzeko nolapait. Ez da ohikoa igual jende mota bat museotara inguratzea, eta kasu honek aitzaki bat eman digu, eta guretzat benetan oso aberasgarria izan da. Hain justu gaina, harrapatu gaitu pandemiaren histori guzti honek ere, eta hasieran etxean sartu gintuztenean ere, saio bat egin gendun, aurretikan lortu genitun harreman hoiekin, elkarrezketa batzuk egin genitun konfinamendu barruan, ikusteko nola eragin zieten ezagun berri genitun etorkin hauei egoera horrek. Eta alde horretatikan, webaren bitartez eta
hainbat elkarrizketa sareratu genitun baita ere, eta, bueno, hor ere sakondu genuen pixka bat, ez bakarrikan bere emigrazio prozesuan, baizik eta lehen esaten genuena, ez, egunean egunekoak ere. Kasu honetan, bakoitza bere etxean itxita zeola, eta nik uste hortxe daude gure webean, konsultatu nahi badituzue, oso elkarrezketa interesgarriak egin genitun beraiekin. Aizu, Amaia, Goiuri, Maitena, zue guztu duzu alberditarreken saiatu egiten dutela? Ez, berezkoa da. Berezkoa da, ez da? Ze sinkronizazioa, normalean bi persona entrevistatzen direnean, beti dago bata bestari begira, ez? Zu honi edo, hemen ez, Ez, sentitu egiten dira. 16. mendetik datorki hau. Beno esplikatu, nola. Nire zalantza da, Maitena, gero solasaldi horretan, edo beraiekin saltxan, noiz aurkitzen duen, noiz topatzen duen bisitariak unea hor tartean sartzeko. Hor estudi joa dana, Gainomen pasio handia dago. Bueno, ni Mikel Alberdi oraindik ez dut ezagutzen, Xabir Alberdi bidelagun izan dut proiektu desberdinetan, eta gozada bat da. Benetan, alduena gerturatu dadila. Ze badakit bi hauek gainera ikusita ze kimika duten. Pasiotik hariko direla gozo. Pasiotik hariko direla, ziur. Bai. Zeze barkatu, Xabier da, Mikel? Bezago egin berdiala, ez? Pasiotik, azkenian sinistuta, ez? Bestela, izango gineak ez dakit, ofizinista batzuk, ez? Inberrekoak egin dakito, eta nik uste, gauza, gai haue gainea berdute beste trataera bat, ez? Benetan bai. Beste trataera bat. Eta gaina, historia zaletasunak bildu gaitu, aspaldidan gaina, elkarri zautu genuen, mundu honetan eta hortxe jarratze dugu bilo. Bai, hala da. Eta zuek esan bezala ez, gaiari pasioa jarrita, gauza desberdin asko egin dituzute migrazioaren historia edo hemengo kostaldeko egoera erakusteko edo transmititzeko. Eta erakustaldiaren beraren inguruan ere, proiektu oso bat eraiki dezue, eta zuen tartea ere, proiektu honen parte da. Baina badakazue aurrentzat edo gaztetxoenentzat egindako murgiltze esperientzia bat montatu dezute, han bertan museoan. Konte guzue, zer da Leo eta Dinarekin odisea? Bai, nahi gendun ekimen bat antolatu aurre ikuspegitik edo gaztetxoen ikuspegitik. Ze askotan erakusketak antolatzen ditugu helduentzako. Helduak antolatzen ditugu helduontzako, ez? Eta gero askotan egiten ditugu beste gaztetxo eta aurrei gerturatzeko antolatzen ditugu aparteko beste ekimenak, ez? Moldaketak egiten ditugu. Kasu honetan alderantziz egin duen, ez? Orduan erakusketa hori batetikan Leopoldinaren erakusketa Zumalakarregi museotik etorri izan, eta horrek areto bat hartzen du, museoaren areto oso bat, eta beste aretoan lotura dauka, batek bestearekin, eta hor sortu genuen Leo eta Dinarekin odisea. Eta zer da, nolabait aurroiei, gaur eguneko aur eta gaztetxoei, nola helarazi zer da migrazioa, zer suposatzen duen migrazioa, zer suposatzen duen urruneko herrialde arrotz batera iristia eta han onartu izatia edo ara sartzeko izaten dituzun 1000 eta bat arazo gainditzia, hori guztia nola, zer da, nola adierazi hori guztia. Orduan, iruditu zitzaigun modu bat izan zitekela jolasak. Jolasa izan zitekela, hori guztia biltzen duen jolas moduko bat antolatu, jolas hori orokorrian edo hola laburbilduz esan da esango genduke antzar jokuaren edo juego de la oca baten tankerako joku bat dala, hasiera bat dauka, gero dauka ibilbide bat, eta gero bukaerako beste gune bat. Hasierako gunetikan, nolabait, hainbat gauza aukeratu behar dituzte, hasierako gunea da, utzi berduten behen jatorrizko herria, esango genduke, ez? Eozein arrazioikatikan, jun berdute, eta baina dute denbora mugatu bat handik alde egiteko. Eta gauza mugatu batzuek hartzeko. Gero, ibilbidera sartu behar dute, txalupa batian sartu behar dute, eta txalupa hortan, hor aukerak eta egin behar dituzte berriz ere, behen trastiak ekarri dituzte, baina hor aukeratu beharko dute, edo laguna sartu, edo trastia sartu,
ibilbide horretan denetik gertatuko zaie, piraten erasoa, zuteak, baita ere gertakari onak ere bai, eta iritsiko dira azkenean, amaierara, ez? Amaiera hortan hainbat ate topatuko dituzte. Zerak esateun bezala, kontxexiren bertzuak esateun bezala, guztiak itxirik, ez? Ate guztiak itxirik, eta ateen atzetan topatuko dituzte, harrera mota desberdinak, leku batian hartuko dute polizia bat, oztopatzen, beste leku batian arrazista batzuek topatuko dituzte etxera juteko esanaz, eta beste leku bat topatuko dute, harrera ona egingo dioten, jende ona badago munduan ere, ez? Eta harrera ona egingo dioten leku bat, eta hor pasako di herrialde berrira. Herrialde berri hortan, bukatzen da jokua, galdeketa erras batekin, test moduko galdeketa batekin, eta nolabait ben esperientzia adierazi behar dute galdeketa horretan, uztartuz benetako migrazioaren esperientziarekin. Nolabait, jauzi ditezen zer suposatzen duen migrazio bat egitea. Bai. Eta pentsatzen dugu bertatik ateratzean, haur eta gazte horien burutan eztanda bat gertatu dela, ez? Esperientziak benetan arrasto utziko diela, ez? Hori da nahi dana, ez? Nahi dugu, berak konturatu ditezela, ez? Hori gertatzen ari dela munduan, ez? Gure askotan nahiko egoera erosuan bizigea, ez? Gure erosogunetan bizigea, naiz da gure arazoak ere baditugun, dudik gabe, baina, beste pertsona batzuek, beste lurralde batzuetan, gorriak ikusten dituzte, eta, hortaz konturatu ditezela, garrantzitsua iruditzen zaigu, ez? Eta mundua hobetu berbalin badeu, funtsezkoa da gazteenekin lanian hastia, ez? Da pixkat hori izan honen helburua, bai. Eta gaina, historia erabili, giza eskubideetan pedagogia egiteko, ezta? Askotan esaten da, historia ezagutu behar dela ez errepikatzeko, baina, zenbait gauza agian errepikatu behar dira, edo errepikatu eta hobeto egin. Ezta? Bai. Eta etorkizuna barkatu, gaur eguna ulertzeko, gaur egunean gertatzen dian gauzak ulertzeko, benetan bihar-biharrezkoa da historia, ze gaur eguneko etengabeko gertakari hauek askotan olatu moduan etortzen zaizkiunak, eta askotan ez gara konturatzen atzien zer da, hau zergatik datorkiu, eta hau zergatik da gertatzen, eta askotan egin behar da, pixkat atzosio behitu, eta orduan, behitu nondi datorren olatua, behitu ze aizetia da horatzean olatu hau sortzeko, eta orduan, hori da historia da horatzean da hon aizete hori, ez, eta, benetan, funtsezkoa da, bai. Ikusi dugu, benetan pasioa jarri dezutela eta jartzen dezuela zuen lanean. Bino, noiz zalko zaituzte ikusi interesa duen pertsona gorok zuei saltxan alberditarren saltxan. Noiz zehongo zeate, bihar hasiko zeate eta gehiagotan. Bai, beste bi izango dira, ez? Egunakola zehatz ez dakit. Bai, niren egun zehatza no da, baina hori sartzen batzate museoko horren berri izango dute. Saiatuko ez laguntzen. Hilabete bakoitzeko bigarren asteazkenean. Mikel, Xabi, apuntatu. Martxoaren 10ean, alegia, bihar bertan bat duzu, ez zaitezte despistatu. Apirilaren 7an duzu bestea ondo bidean, eta maia, ez? 7an da? Eta maiatzaren 12an bestea. Bale, barkatu. Hori, Itsas Museoko komunikazio departamentoak bihali duen prentxabarraren arabera, Horri, amen. Irakurri ez duten, horrela izango da, Sar zaitezte informazio guzti hori eskuratzera, eta bertan izango duzue, aipatu dituen gauza guzti hori inguruan, Amaia, ze sarrerak ere eskuratu behar dira. Baina aldez aurretik. Aldez aurretik saltxarako, gazteekin ere egiten diren ekimen hauek uste dute 2 astez behin edo egiten direla, beraz, webgunean edo sare sozialetan Euskal Itsas Museoaren plataforma komunikatibo guzti hortan topatuko duzu, topatuko dentzuleak informazioa, ezta? Hori da. Eta norbait entzuten ari bada, eta sarrerak dagoeneko eskuratu nahi dituela, garbi bali madoka Amaia, badakigu nola egin behar duen. Bai,
Izen ematea aldez aurretik egin behar da lehen esan dugun bezala, komunikazioa abildua itsasmuseoa.eus elbidera mezu bat bidaliz, edo 943-400-0051 telefonora deitu behar da bestela. Ondo esan de telefonoa? Gustatu zaizu nere... Zoragarri. Hori, bertan eukiko ez aukera, sarrerak eskuratzeko, eta Xabier eta Mikel ezagutzeko. Bikote mila esker guretzat arte hartzeagatik eta horrelako ekimen interesgarri eta ederrak martxan jartzeagatik, ea guk ere tartetxoa hartzerik badugun eta zuen saltza hori dastatzeko aukera badugun. Eskerrik asko zuei bai. Lister arte. Aio. Agur. Eta gubagoaz aurrera, protagonista eta gai berrien bila. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amatasun eta aitatasun bakoitza mundu bat da. Seme alaba bakoitza den bezala ez da, denok baikara adar desberdinak dituzten erroak. Esperientzia zeharo iraultzailea eta norberaren sinismenak eta ardurak hankazgora jartzen dituena da, guraso izateak eragiten duena, hain zuzen. Mundua jada ez da zuretzat bakarrik, bizitza beste pertsona batetik hausnartzen hasteko aukera pizten da. Bere argiekin eta norberaren iluntasunak dantzan jarriz ere. Txikitatik gozatzen edo pairatzen ditugun sozializazioak heldutasunean bere islada izaten dute. Beraz, gauza gutxi egongo dira, gizartearentzat hain osasuntsuak, gure txikiei nola harremantzen erakustea baino, eta guzti hori askatasunez egiteko aukera emanez gainera. Honen inguruan, asko dakien gonbidatua dugu gaur, Estitxu Fernandez Maritxalar. Ofizioz eta abokazioz murgildu da honetan, ama moduan eta baita profesional moduan ere. Estitxu naparra eta psikologoa dugu. Kazetaritza lanetan ere aritzen da telebistan, eta hitzak eta sentimenduak uztartzea gustuko du, bertsolaria eta idazlea ere delarik. Gure erditzearen jabe liburua plazaratu zuen, amatasunaren inguruan hausnartuz, besteak beste. Esperientziaz, amatasunaz, askatasunaz, eta hezkuntza pedagogia desberdinen inguruan hitz egingo digu oraintxe bertan gozatzera goazen elkarrizketa honetan. Arratsaldeon Estitxu. Orain bai barkatu. Orain. Arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon baita zuei ere. Bueno, Estitxu, zu bizipenez ikasi eta hazten zara. Zure izateko era edo bizi filosofia da, ezta? Zure bikotekidea eta zuk zuen amatasuna eta aitatasuna, koherentziaz bizitzeko beste moduko pedagogia, sozializazioa, esan dezakegu, bilatzen hasi zineten zuen alabarekin. Pentsatzen dut norbera luparen azpian jartzen dala, ez? Lehen da bizi bilaketa honetan, ez? Bai, guk nondik hasi, ez? Nondik hasi amatasunaz solasean, ze igual hasten gara umea jaiotzen den momentuan, ez? Pentsatzen ama garela, ez? Baina nik uste dut hori lehenagotik hasten dela, ez? Ideia bera buruan edo desioa bera zuregan gauzatzen denean, ez? Ama izateko desioa ze hori ere, edo badago edo ez dago, ez? Eta nire kasuan bai loratu zen desio hori. Eta hor gauza unitzia hor hasten zara. Pentsatzen eta hausnartzen eta nola egin nahi duzun, ez? Zer erranik ez haurdun gelitzen zarenean, amatasuna biologikoa den kasuan, haurdun gelitzen zarenean, hor ere gauza unitz, garunak egundoko transformazioa izaten du, haurdun gelitzen garenean, emakumeon kasuan,
eta ekartzen ditu horiek hausnarketak, gure oroitzapenak, txikitako oroitzapenak, gure gurasoek gurekin egin duten modua berpentsatzeko aukera irikitzen da leiho bat haurdunaldian. Eta bueno, erditzea eta gero jaumea besotan duzunean, hor jarraitzen duzu, bai egunerokoa bizitzen, ze umeak ekartzen zaitu derrigorrean orain eta hemen santu hortara, eta horren garrantzitsua den orain eta hemen hortara, baina guk horren gutxi praktikatzen dugun hortara, umeak ekartzen zaitu, ez? Era berean ere, orain eta hemen bizitzen ari zaren horrek, bizipenetik nik bazuk eran duzun bezala Maitena ikasten dudalako gehien, bizipen horiek aldarazten edo pentsarazten edo hausnarrarazten dizute ere zer nahi duzun egin, ez? Eta batzutan hankaz gora jartzen dizute aurretik zenituen ideiak, ez? Eta hori ederra da, batzutan da pixka bat, salto handia, ze jartzen dizu zalantzan, zuk ezarrita zenitun ideiak eta segurtasuna ematen zizuten ideia batzuk, baina egia da, haunitzez ere autentikoagoa dela, zeda bizipenak ematen dizun oinarri bat, eta bizipen horietatik erabakitzen duzu, ez? Baina, konkretura eramanez, gure alaba jaio zenean, gu pentsatzen genuen, hezkuntzari buruz pentsatzen genuenean, gutxi pentsatu genuen, gehiago zen lehenengo urteak, lehenengo hilabeteak, lehenengo 3 urte horietan nola nahi genuen egin, hori bai genuen nahiko garbi, baina eskolarizazioari buruz edo sozializazioari buruz, nola nahi genuen umea pixkat sozializatzeko prest zegoenean, bertze umeekin egoteko prest zegoenean, hori nola egin nahi genuen, ez genuen hausnartua pentsatzen genuen, Donostian bizi garenez, hemen inguruko ikastola edo eskola batera eramatea, ez? Baina bizitzen ari ginenak, umea jaio eta gero bizitzen ari ginenak eta bizitzeko moduak, umearekin harremantzeko genuen moduak eraman gintuen bertze bide batetik. Zer izan da gehien aztoratu zaituena amatasun honetan, hau da esan duzu, ez? Ideiak, eztan da egin zutela. Zer izan da agian, espero etzen nuen hori, eta, egun esaten duzuna, hau izan da agian iraultzaileena, ez? Iraultzaileena zer izan den, nik uste dut feminismora nola hurbildu nauen, eta nola ulertu dudan hobeto, zer den niretzat feminismoa. Eta nik hori nire alabaren bitartez eta amatasunaren bitartez egin dut. Ez, feminista betidanik sentitu naiz, baina berak hobeto ulertarazi dit niretzako zer den, nire feminismoa, ez? Feminismoak aipatzen diren hontan, niretzako zer den, hori izan da iraultzaileena, ez? Eta ikusi dut zaintzari ze balio txikia ematen zaion jendarte honetan, orain martxoaren 8 pasa berri gainera eta zaintzak izan direnez izpide, zer erranik ez? Baina zaintza hori, remuneratzen ez den zaintza hori, gurasoek egiten dugun zaintza hori, edo Aitor Amonek, edo ordaindu gabeko zaintza hori ere, ordaindutakoa gutxi ikusten da, gutxio balio esten da, ez da beharraina ordaintzen, eta berdin remuneratua ez dena, ez? Remuneratua ez den horri, nik uste dut haunitzez ere laguntza gehiago eman beharko litzaiokela, ekonomikoa, instituzio aldetik, ez? Bakoitzak aukeratu dezagun, ama bakoitzak nolako ama izan nahi dugun. Orain ez dago aukerarik bakoitzak aukeratzeko nahi duen amatasuna. Horrekin egin dut, bai da iraultzailea, baina era berean ere izan da nire trabarik handienetako bat, ez? Eta ikusten dudana nire inguruan. Ez gara erabat libre aukeratzeko nahi dugun amatasuna. Izan beharko genuke askoz libreago, baina nik uste dut bizitzeko sistema honek, patriarkatuak, eramaten gaitu modu agitz konkretuetara, eta ez dago laguntzarik hori askatzeko, ez? Egin berrituko egundoko malabarismoak, bizitzeko amatasuna guk nahi dugun bezala, eta izateko benetan bizigarria eta gozagarria. Orduan, niretzako lehenengo iraultza izan da hori, baina lehenengo tupusta edo lehenengo kolpea bai izan zen, nik nahi dut hau gozagarria izatea eta zezal jartzen zaidan, edo ez da hain erraza, ez? Adibidez bakardadea. Niretzako lurriaio eta lehenengo hilabetetan bai estimatu nuen, etxean goxo egote hori, gertuko jendearekin bakarrik, hori estimatu nuen eta behar nuen, eta hala sentitzen nuen, gorputza bera eta biok oraindik ia bat ginela eta gorputzetik eman nahi nuela amatasun hori, baina iritsi zen hilabeteak pasa hala, iritsi zen momentu bat non sentitzen nintzen lau pareten artean nahiko bakarrik. Eta amatasuna ez da bakarrik bizitzeko esperientzia bat, ez? Beti erraten da, umeak behar duela tribu bat, ez?
Eta nik hori bai ikusi nuen, ez? Poliki konturatzen etzen, nire ingurukoak aurreskolara eramaten hasi zirela, eta lanera bueltatzen nik bertzen modu batera bizi nahi nuen, eta ez nuen topatzen hor heldurik, eta nik nahi nuen helduekin egon ere bai. Ez, orduan, bueno, gauza honitza aipatu daitezke hor maitena, baina niretzako izan da iraultzailea, era berean, baina baita ere, iraultza horrek ekarri dit konturatzea ze gogorra den norberak nahi duen bezala bizitzea amatasuna. Eta ez ditxu, kontatuko diguzu zer den eredu pedagogikoa, zer den metodo pedagogikoa eta metodologia pedagogikoa? A ber, ez dut oso ondo ulertu galdera, hori barkatu. Ea kontatuko diguzun, zer den eredu pedagogikoa? Zuek jarraitzen dezutena proiektu berri hontan. Bale, xirimiri bai, xirimiri proiektuan. Bale, bai, guk hori lehen errandu da bezala, ez? Lurrek 3 urte egin zituenean, ikusten genuen, momentu egokia zela, ordura arte ere bazituen harremanak noski bertze umeekin, elkartzen ginen helduak, umeekin, ez? Egin genuen horrelako taldetxo bat, hori izan zen oso ederra, ez? Nik bakardade hori sentitzen hasi nintzenean, hemen Zarautz, Orillo, Donosti, gontako jende elkartu ginen, oraindik umea eskolarizatu ez genuen familiak, sentitzen ginenak pixka bat bakarrik, eta hortik ateraz egin bilera bat Zarautzen, eta hortik aterazen taldetxo bat, non elkartzen ginen, umeekin, ez? Orduan hori izan zen lehenengo azitxoa, nik bai sentitu nuen behar handi bat, bertze helduekin nirekin gauza batzuk konpartitzen zituzten, edo ikuspegi berdintxua zuten zenbait helduekin elkartzeko behar handi bat. Umeak elkartu eta gu ere elkartu, ez? Orduan hor sortu zen azimoduko bat, ez? Eta beraien bitartez, jakin nuen ere, bazegoela Orio eta Aia artean zingira eskola, eta poliki-poliki beraiekin harremana egin ahala eta eskola hau gehiago ezagutuz, erabaki genuen 3 urterekin eskolarizatu nahi genuela umea, bai bera ikusten genuelako, igual prest egon zitekela beia ordu batzuk egoteko bertzume batzukin, bertze espazio batean, eta baita guk ere behar genuelako ordu arte ere egoten zen aitatxi eta matxiekin, eta ez, baina behar genuen eguneroko separazio bat ere. Nik ere behar hori ere ikusi nuen nerea bezala. Ez, nik behar nuen umea utzi, ordu batzuz. Eta beraitak ere bai. Orduan hor zingirara hurbildu ginen, gustatu zitzaigun bertako filosofia, ez bakarrik metodologia edo pedagogiak, ez? Zingiren oraindik ere martxan da, aurten izango du azkeneko ikasturtea, pasako da Donostiako xirimiri izatera, ze espazio aldaketarekin izen aldaketa eta guztia egin dugu, baina pixkat esplikatuko dut zingira, eta zingiran alde batetik egon da hausnarketa pedagogiko bat, etengabea, 9 urteko ibilbidea izan du, eta gurasoek martxan jarritako proiektu bat denez, urterik urte gurasoek egin dute hor hausnarketa handi bat nola nahi zuten izatea bertako pedagogia. Eta erran dezakedana da orain momentu honetan pedagogia desberdinetatik, iturri desberdinetatik edaten duen proiektu bat dela. Bertan ditugun bide lagune formazio desberdinak dituzte, eta guztiak pedagogia guztiek jartzen dutena da umea erdigunean, umearen interesa erdigunean, jolas librea, naturarekin kontaktua, hori dira, gutxi gora bera, epatuko ditut gero sakonago behar bada, baina gure balioak, ez? Eta umeetik abiatzen dela ikasketa, eta ez helduak ez dio ezer erakusten umeari, umearen interesetik, umea dago ikasteko irrikitan, umeak dena interesatzen zaio. Jarri behar dena da, testu inguru egoki bat, akompainamentu egoki bat, emozioak ondo akompainatu, umea ondo akompainatu, individualtasun hori ondo akompainatu, eta umeak ikasiko du. Ze plazerretik ez, plazerrak idatzen du umea, ez? Plazerra ematen zaio, plazerrak ez du esan nahi dena nahi duen guztia egin dezakenik, ez dagonik mugarik, edo beti dagonik pozik, ez da hori, haserretu liteke mugak daude, oso garbiak, zingiran, elkar zaintzako eta segurtasun mugak, baina plazerrat gidatzen du, ez? Eta hortik ikasten da hori autore askok demostratu dute.
ez da frustraziotik ikasten da plazerratik. Frustrazio dosiekin noski, muga batzuekin, baina plazerrak erakusten digu, hor ikasten dugu, ez? Orduan, zingira hori da, pedagogia desberdinak, nola galetu dira zu pixkat metodologiaz, eta orain, ingo duguna da, toki aldaketa bat, ez gara zerotik ikasten, zingirako ondare guztia hor eraiki dugun guztia eramaten dugu, baina bueno, bada abia puntu berri bat, edo esan dezagun, zer Donostian da, familia desenteari zaizkigu gerturatzen, eta bueno, horretaz gain, pedagogiaz gain, hau izan da, lehen errandizuetan bezala gurasoek sortutako proiektu bat, beraz hor dago autogestio eta, bueno, harreman, helduen arteko harremanen hausnarketa izugarri bat, urterik urte, ekarri dituna bere gatazkak, bere ulertu ezinak, bere aberasgarritasun guztia ere bai, bere, ez? Baina, bueno, erran nahi dut horrelako proiektu bat ez dela bakarrik pedagogikoki interesgarria, baita ere helduon ez hazkunderako agitz interesgarria da, baina agitz konprometitua ere. Konpromiso handia eskatzen duena, bai emozionala, bai energetikoa, ez, auzolana, bueno, handagon guztia guk konpondu dugu, eraiki dugu, auzolana, konpromiso emozionala ere bai, erabakimenezko konpromiso ere, dena guk egiten dugu, dena erabakitzen dugu guk, konpromiso ekonomikoa, bueno, hor sartzea erabaki genuenean, pentsatu genuen, hau jasangarria da familiarentzat, sistema familiararentzat, ez bakarrik lurrentzat onena den edo ez, lurrentzat izan liteke oso ona, baina bere gurasoak ez badaude ondo, horrek ez du izan behar bere eskola, bertze batek behar du izan. Eta guk pentsatu genuen jasa hau, gure sistema familiararentzat, hirurontzat, ekonomikoki, emozionalki, energetikoki, eta erabaki genuen baitz eta oraindik hor gaude. Pedagogia desberdinak jorratzen dituzula aipatu duzu, bestea beste baso eskola, Montessori, Reitzen, ez banago oker, gainetik esaten ditut, ez baditut ondo ezagutzen. Nik uste denok zerbait noizbait haitu izan dugula, ez, momentu desberdinetan, baina hor dago zer da eredu pedagogikoa metodoa dena naste bat izaten dugu, edo nik behintzat bat dut buruan. Zertan datza, nola funtzionatzen dute eta nasketa hori nola ematen da, nola uztartzen duzue? Nik uste dut dagoeneko pedagogia berritzaile edo pedagogia hauek guztiak daudela Euskal Herrian eskola eta ikastola guztien mai gainean, ez? Toki guztietan ari gara buelta bat ematen, ez? Nik uste dut ari garela poliki-poliki iraultza pedagogiko bat bizitzen Euskal Herrian, ez? Eta hau da bertze aukera bat, ez? Daude aukera haunitz, eta hau da bertze bat gehiago, ez? Guk gure kasuan iruditu zitzaigun egokiena, baina ez du zertan, ez? Familia bakoitza aukeratu dezake berea. Eta pedagogia hauek nik uste dut saiatzen direna dela, guk erentziaz jaso dugun ezakit nola deitu, baina autoritarismo horri pixka bat eskin egiten, ez? Lehen saiatu naiz pixka bat esplikatzen, ez? Umearen interesetik abiatuta, umearen ikasteko grina hori bere plazerretik etorriko da, orduan umea ondo zainduz, umeari bere interes horiek bide bat izan dezaten akonpainatuz egiten du bidea umeak, ez? Orduan ez hain bertze, nik erakutsita, nik zer egin behar duen, nik erranda momentu bakoitzean zer egin behar duen. Momentu hortan ez bazaio interesatzen, ez du ikasiko, edo asko kostako zaio ikastea. Ez hori ere, ja, teoria askok demostratu dute hori, ez? Ikasketa esanguratsua izan dadin, atera behar du norberaren interesetik. Ez? Eta ez kanpotik, ez adibidez, nik adibidea diarriko izan. Nik uste horrela askoz bisualagoa dela. Gure alabak, 5 urterekin gutxi gora bera hasi zitzaizkion interesatzen letrak, eta ez, hasi zen pixkat bera, eta hitzak egiten, eta baina izaintzun bolada bat, nahiko potentea letra horiek guztiak barneratzen interesa handiarekin zebilelako hilabete batzutan, ez? Eta ja konturatu ginen, ari da, ez, idazketa prozesu hortan, gero gure eskolako bidelagunekin idazketa eta irakorketan formazioa dutenak, beraiekin hitz egin genuen, ez? Eta beraiek esplikatu ziguten pixka bat nola izaten den idazketa eta irakorketa prozesua. Eurek ez diotela erakusten, umeak bere interesarekin berak ikasten duela bakarrik, ez? Orduan esplikatu ziguten nola izaten den gutxi gora bera, orduan berak egontzen nahiko interesatuta. Baina, behin barneratu zituela oinarrizko arauak, utzi zion interesatzeari. Eta egonda zentratuta bertze interes batzuetan. Eta gu egon gara konpainatzen hori.
ikasturte hauetan. Eta orain berriro 7 urterekin dabil tope. Ez dio sekula utzi tarteka idazten zuen, edo ez, edo... Eta orain berriro piztu zaio interes hori. Eta orain berriro heldu dio. Baina ez da egon 5 urtetik 7 urtera astean 3 egunez irakurketa eta idazketa egiten berari interesatzen ez zitzaion momentuetan. Ez? Horrek ez du erran nahi, umea uzten dutenik erabat, bueno, ez bazaio interesatzen, uzten dugu. Ez, ume bati ez bazaizkio gozak interesatzen atentzioa deitzen du. Orduan begiratzen dutena da ze gertatzen ari den hor, ze gertatzen ari den etxean, nola dauden. Umearen ikuspegi osoa, integrala dago horrelako proiektuetan, ez? Bai, akademikoa noski importantea da, kognizioa, ez? Irakurketa, idazketa, matematika hori guztia, baina ez hori bakarrik, ez akademikoa bakarrik. Ze ume bat egon diteke, momentu batean ezakit, etxean emagun gurasoak banatu direla, eta ume horren interesa orain ez da irakurketa idazketa. Izango da, bere etxean bizitzen ari den hori, ez? Orduan, eskolan hori adieraziko du. Eta orduan, akonpainatzea hori. Akonpainatzea ere bere momentu emozionala, bere bizitzen ari dena. Bere gorputzak eskatzen diona ere, ez? Eserita, egotea, 6 urteko ume bat, edo 7 urteko ume bat, ez dakitzen bat orduz. Hori ez da akaso bere beharra momentu hortan, ez? Orduan, horra akonpainatu behar da, gorputz mugimendua ere. Orduan, bueno da, umearen osotasuna pixka bat begiratzea, nik uste pedagogia hauek guztiak aipatu dituzunak Maitena, izan Reichen filosofia hori, ez Reichek pixka aipatzen zuen, William Reichek aipatzen zuen umearen askatasuna, ez autorregulazioa, bueno, pixkat hortik dijoa, berdin aipatu dituzun Montessori eta filosofia horiek guztiak ere oinarrian guk hartzen ditugu denetatik interesatzen zaiguna. Ez? Eta orduan, oinarrian dagoena da pixka bat hori, ez? Umearen ikuspegi osoa, umearen askatasuna ere, bai, umeak badu askatasuna erabakitzeko momentu bakoitzean askatasunaren zati bat badu behintzat, ez? Muga batzu jarri behar dira, noski, lehen esan dudana, elkar zaintzeko, elkar babesteko, baina badu erabakimena handia, orduan, askatasun hori errespetatu, bere interesak errespetatu, eta bere ikuspegi osoa zaindu, ez bakarrik akademikoa. Besteare zaindu, eta hor, zaintza hortan, plazer hortan, bera ondo sentitzen denez, seguru sentitzen denez, entzuna sentitzen da, hor dago potentzialidade, bere potentzialtasun guztia garatzeko aukera du. Nahi duen aldera, ez? Bestela, nire sensazioa da batzutan, autoridadetik eta guk esan da noiz eta nola eta zer egin behar duen, bere potentzialtasunak txikitu daitezkela. Ez digula ematen aukera garatzeko bere potentzialtasun guztian, ez? Bai, eta pentsatzen dut ikaste prozesu horretan ere emankortasuna ematen dela, ezta? Plazarretik egiten dugun guzti hori beti ere hobe asimilatzen dugulako eta errexago zaigulako besteekin ere partekatzea. Etortzen zait denbora guztien burura, nola ikastolak eta gero, eskolak, ikastolak edo, eta gero, ja azten garenean eta merkatura ateratzen garenean, lanak ere nola badiren, ez? Askotan ez plazerretik eutxitako lan postuak edo kondizioak, ez? Eta horrek ere pentsatzen dut baduela zer ikusirik txikitatik hori, ez dakit, itxurri horretatik gure eraten badugu, gerora azterakoan ere, heldu moduan ere, pentsatzen den beste zoriontasun batetik biziko genukela bizitza. Nik uste dut baietz, nik uste dut oinarria jartzen dugula hor, nik uste dut eta uste dut demostratuta dutela orain neurozientzialariek ere, ez? Lehen psikologo txoro izango ziren neurozientziak begiratu duenetik gure garuna. Eta gauzak, badakigu lehenengo 3 urtetan, lehenengo 6 urtetan ezartzen dela gure garunaren oinarria, eta ze kuriosoa den, ez? Baina lehenengo eraikitzen dena ez da kognizioa, ez da neokortesa, edo garunaren sistema kognitiboa, arrazoia eta hori guztia. Lehenengo ondo eraikitzeko gero kognitiboa eraikitzen da sistema limbiko eta reptilianoa. Ez? Instintuak eta emozioak. Horiek ondo eraikitzen badira, gero joango da eraikitzen beste guztia ere bai, ez? Orduan, noski niretzat, bertze hortzaro bat eskaintzen badiegu, noski bertze modu batera biziko dutera helduaroa eurek ere, ez? Eta dena den, gero batzutan egiten ditugula lanak ez horren gustura eta hor gaude, ez? Eta egia da, plazerrak gidatzeak ez duela erran nahi, ez dagonik frustraziorik. Gu askeak gara gure mugen barruan, askatasuna ez da existitzen mugarik gabe. Ni baitut nire mugak, nahiko nuke, ez dakit,
ez dakit, etxe bat ez dakit nolakoa, baina hauxe da dudana, ez? Edo momentu hartan ezin dut bertzerik eduki, hau da nire mugak, baina bueno, mugauen barruan nik badut erabakimen bat, eta nik erabaki dezaket. Eta berdin batzutan lana, igual ezin dugu aukeratu, baina bueno, aukeratu dezaket nola harremandu lan hortan, edo aukeratu dezakegu guk uste baino gehiago ere bai. Ez? Lanean gusturaz balima gaude, bueno, nola konpensatu dezaketan hori, nola sentitzen naizen honekin, badaude gauzak egin ditzakegunak gure esku daudenak, resignatu gabe. Onartuta mugak, baina resignatu gabe. Eta nik uste dut hori umetan ezarri daitekela. Gero ere ikasteko gaitasuna badugu. Gertatzen dena da gure neuronek ja badutela bide bat, ikastute bide bat, ez? Eta bide hori aldatzea behar du entrenamentu handia. Aldiz, umeen garuna oso plastikoa da, orduan ikasteko gaitasuna handia dute. Ez? Guri kostatzen zaigu gehiago, baina bueno, beti dago bigarren aukera bat. Egin daiteke. Ez, intentzioa eta jarrera jarriz. Ondo. Hori da. Eta azkeneko galdera bezala, Estitxu, nola da zure alaba, askatasun horretan edo ez dakit, era horretan azten ikustea? Niri ematen dit egundoko gozamena. Nik sentitzen dut nire alaba dela bera. Ez? Ikusten dut bere esentzia, ikusten dudanean bera. Ez? Bere aserre, festura, eta bere poz eta egoera guztietan, baina bai iruditzen zait dela bera, eta baduela bere hori ateratzeko askatasuna, bertzeak ikusteko ere gaitasuna, gero eta handiagoa, 7 urte ditu, eta empatia gaitasuna ikusten dut ari dela garatzen, ez? Poliki-poliki, bertzea errespetatzeko, bertzearen denbora, bertzearen gorputza, bertzearen erritmoak, hori dena ikasten ari da, ikusten dut beregan, ez? Eta badakit zer ikusia duela zingira horretan eta xirimirik, eta nola akonpainatzen duten bertan, ez? Noski etxean horrela akonpainatu ezkero, bidearen erdia eginda dagoela ere, Nik ez dut uzten indar guztia eskolarengan. Uste dut oinarria etxean ezartzen dela. Nola harremantzen garen gure umeekin, gurasoak nola harremantzen garen umeekin, nola tratatzen ditugun, ez objektu bat bezala eta ez autoritarismotik, bezik eta autoridade otorgatu batetik, gu gara autoridadea ez gara berain kolegak, hori gila da, ez? Nik zaintzen dut lur, hori berarik garbi erraten diot, nik zaintzen zaitutzu, eta gauza batzuk nik erabakitzen ditut. Ez? Baina autoridade sano batetik, nola harremantzen garen beraiekin, hori da importantena, hori da oinarria. Eta gero dago eskola noski sozializazio gune importante bezala ume batentzat, baina lehenengo dago etxea. Baina, guk indartzen dugu etxean egiten saiatzen garen gure akats guztiekin, hankasartze guztiekin, ez gara perfektuak eta nik askotan sartzen dut hanka lurrekin, eta barkamen eskatzen diot. Ze gauza ederra hori, Ze gauza ederra. Ze ederra den hori, ikasketa hori, ez? Ze horrela, erran beharrean gure umeari, eskatu barkamena jo duzulako. Ez? Guk eskatzen diogunean berari, berak hori sentitu iten du barruan, eta orduan bera gai da beste batek mina ikusten duenean barkamena eskatzeko. Guk egiten duguna egiten dute, ez guk esaten dioguna egiteko. Orduan, nik uste dut eskola, nik ikustea guk etxean egiten duguna, edo saiatzen garena egiten, horre baduela jarraipen bat eskolan, ze hori zen guk bilatzen genuena, gure egiteko moduarekin koherentea zen eskola bat, ni satisfakzio handia ematen dit, gozamena handia ematen dit. Eta, baina, esan nahi dudana da, garrantzitsuena ere etxekoa dela, Baina, guretzat ibilbide importantea izan da eskolarena, guraso bezala ere hor jarri dugun indarra, energia, denbora, momentu batzutan ere ez da izan hain jasangarria, hori ere gira, momentu batzutan, esaten gehiagi da, ez dakit nire zin, baina, momentu honetan oso horrekan sentitzen gara, eta oso pozik, eta hostire gatu zelako, eta gustara. Zorionak, arriskatu zinetelako azkenean, eta zerekin eta alabaren zetorkizunarekin, eta begira, zenbat gauza. Martxoaren 3an, ate irekiak izango dira, Xirimiri proiektuari dagokionez, beraz, informazioa nahi duenak, zingirako gunean, ez da, sartu daiteke, eta bertan ikusi zertan datzan. Bai, hori da, eta sare sozialetan ere topeari gara, eta hor komunikazioan dabiltzanak dakite hobeto, baina hor gaude, Xirimiri hezkuntza proiektua sartu ezkero topatuko duzu gure berri, eta etorren familiek bateak hori irekita dituzte. Irekita, eta besoak ere. ezin distantziaren gatik, baina irekita egongo dira. Hori da. Eskerrik asko, Estitxu, plazerra beste behin ere, eta, aurrengo batean, aurrez aurre izaten zaitugun hemen. Hori da, ekipo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ezit. Aio.
eta guri agurtzeko ordua iritsen ere zegoen, jo pentsatu dut pake-pakean ari ginela, ez ditxurekin, eta bilatu dut kantu bat. Pisk izenekoa, pakea izenekoa, hain zuzen ere gaurko egunez jaio zen sakrofoi jole handi bat omentzeko Ornette Coleman, eta gainera, kantua berezia da, 1959 urtean grabatu zuen, hau Charlie Parkerren bideetan edo musikan oinarritutako artistari izan zen, eta Free Jazzari oinarria jarri zion neurri batean, eta pentsatu dut, tira, ona da gaurko saioa amaitzeko, ze bihar Aizea Marti hartu izango dugu gurekin, hain zuzen ere folketik jazzera ensemble proiektu hori aurkezten, gainera bihar Loraldien izango da Bilbon, eta lotura egiteko, saxofoi jole batetik bestera iruditzen zait ona dela. Ez dakit Free Jazz zale ikaragarria dena izea, galdetuko diogu bihar, aizu. Zemuz, Free Jazzekin ondo edo ez. Ornette Colemanen kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Zu datorren aste artera arte, Maitena? Datorren aste arte. Ze azkar pasatzen zaizkigun aste arteak, Hola da bizia. Hola da bizitza. Dira. Tita, astero. Bueno, zuek gozatu biharkoa. Free jazzarekin edo jazzarekin edo... Ez da free jazz izango, baina bai, jaskutsu handiko eta euskal jatorrizko sustraiko musikaetatik abiatutako proiektu zoragarri izango dugu entzuteko. Kontrabaju, piano eta saxofoi formatuan izango ditugu hemen. Bartzelonatik iritsi berritan, kontzertu sorta eta disko hau berriz ere aurkezteko Euskal Herritik ibiliko direlako, beraz, bai, plan ederra daukagu biharkoa. Eta zuk amaia galdu egingo duzu, ze astezken honetan etzara gure gana etortzen. Ba ez, bine bueno, ostiralean etorriko naiz, eta ez? Ere goza politiak. Ostiralean, kristonak. Aurreratuko dizut, Kontxita Beit eta Mari Migaldek 8 emeri buruz izango digutela, edo 18, martxoak 8ari buruz, baina ekarriko dutela, Ornette Coleman puripurian zebileneko anekdota bat. Uste dut Donostian Ser irratian edo Radio San Sebastian zen hartan gertatu zela zerbait Euskal Abertzaleak gozo jarri zituenak ironiari gabe. Benetan, ze pasatzen hemen. Ez duen asko iraun, baina galestik gertatu hemen zen. Hori ere jaingo dugu eta bidaiatuko dugu. Eta Lurru Sabiaga dator. Baina hori ostiralean, lasai. Oain dio aste artea da. Orain dik. Ui, ama. Morixe entzule hoi, eskerrak, goiuri zu bihar arte, zu plan guztiak jango dituzu. Ez que ni hemen bizi naiz. Aizu, esango dute. Eta zure lan eskubideak, zer? Egia da, baina ez kontatu. Entzule, izuei ere plazer baduzu, bihar arratsaleko 4:00 aurrera mentsi izango gara Kanpotiarrekin, gure doinuetatik haratago postarekin eta Aizea Marti Arturekin. Beraz, hori gonbita luzatuta, naiz irratiaren sintonian izango gara. Bigarren kafean, izan ondo, eskerrik asko. Aio. Keep calm and bigarren kafea.